batez ere barrutikan oso degarria delako eta pentsatzea nola egiten zituzten. Ikusi ez dugun zerbait ikusten da. Bertatik esan nahi dut. Nik uste dut, San Juan. Ikusi beharreko guztia dagoeneko ikusi alzala 2008-ikan. Nik onartu behar dizuet, ondokoa izan da baita ere. Ez duela ikusi. Dokumental bat eta ezerrez. Eta ez naiz joan, eta bitu paseo polita dela, eta askotan pasa naiz ondotik, baina jarraituko dut aldarrikatzen hor ondartza publiko bat. Bai. Ondartza publikoa egon bat zegoen garaian ondartxo izenekoa, bastilleroa bertan dago baita ere, ontziola barkatu. Arrazoiren batengatik San Juan darrei eman zieten ondartza. Horria... Baina bestea egon bat zegoen, ez? Kalaburtza ere. Kalaburtza harriak zeuden. Gero ondar pixka bat dagoela deitu iozu. Ondarra, garaian bota zuten ere. Horri ondartza deitzea ere gehitxo deitzea da. Kala bat. Bueno, kalatxoa. Hori ba, horregatik. Horai Mediterraneo kostaldeko kalak modan daudela, San Juan zergatik ez du bere hau. Nahikoa izan du ez, horren egontzelako nahikoa saltxa zaborrekin. Jaten direnentzako, ze oso modan dago eta oso bukolikoa, eta, jakizue, Paseidoni bane dala, esango nuke Euskal Herri osoan oraindik ere saneamendua egin dezakan herri gutxienetako bat. Alegia, kaka guztia itxasora dijoa. Bueno, nek aldarrikatzen dut. Saneamendua egin dezakeen, hori da. Eta ez egin behar. Bai, hori ja bere ikusiko dute, baina... Bueno, oso zaila omen da. Saneamendu hori egin alizatea herri osoa. Herri guztian kaso horrean behar duzu, txikitu behar duzu. Altxatu behar da. Nik esango dut, bizitza osa dara madala urroietan bainatzen. Altzatarrak normalean Pasaiko portuan bainatu izan garelako eta ez Donostiko hondartzetan. Eta bi begi izaten jarraitzen dudala. Eta ez hiru, beraz, lasaitasuna. Bai. Tarteka leptospirosis pixka gertza, baina jazta. Zer da hori? Ez pentsa zurriola asko. Uste arratoien kakarekin eta zabaltzen den gaixotasun bat. Ze ondo. Esan behar nuen immuneago egin nahuela urrenek, baina hartzen ditudan katarro guztiekin. Ez dakit. Hor gauzeko karrenetako izatezen eta ondartzaren ondo ekarria ze izatez eta legez portuetan ezin da uretara jauzi egin, ezin da uretara ibili. Ez, diot, ja ez dela, gero zer egiten dugun beste gauza bada, Euskal Herriko portu eta moila guztietan saltoka ibiliko gara. Eta ohitura hori ez dute kenduko. Baina, egia da, espaldin badago dominio publikoko ondartzarik, legea urratu behar duzula, bai, hor ura eduki beroa izan, ez zer egin behar duzu, beste herri batetara joan, ez du zentzurik. Ez. Nire ustez hor, arazo bakarra bai egia da, tarteka arazoak hau inetezkela kutsadurarekin, eta egia esan, normalan zutzuk ez zu, garazi ez garela horretaz arduratzen. Nik arazo bakarra horrik uste dut, eta gero bai, Xenonarekin jokatu beharra dagoela. Nik azken aldean ikusi ditut gazte batzuk saltoka toki batzuetatik dala. Bai. Baina, kutsadura eta eskutsadura. Zuek ez egitu, baina guretzako divertigarriera zen. Aioa, Erromako zubia dator, hor egingo dugu salto. Bai. Gasoiletara egin. Garo, divertigarriera zen, kolore gehiago zen da plasta. Hori esatera nindoan. Bai, zezaloa, lekitxon ere, ohitura badago, ez? Bai, guztiz, eta orain gainera, guardiak edo ez dakit nola, portuko zaindariak umei ezerrere ez die esaten lehen gu ibiltzen ginenean behintzate, abadian moiatik tinglaura bitarteko hor, segurtasuneko alde batetik etorri eta gu bestetik egiten genuen salto, eta horri biltzen ginen apur bate, baina orain umeak ibiltzen dira horregia da oso arriskutsua dela. Lekeitioko portuak bintzat baduelako, barkuak ez dira ikusten moia txiki bat dagoelako, ez da ikusten nor datorren, barkurik ote datorren, eta justo ibiltzen gara hor salto egiten. Baina dena dela, esateran indoan, portuak eta portuak daudela. Eta portu txikiak daude, agian hainbeste kutsadura ez da, Pasaiako portuan egon behar den nasmasa horietan. Tokiaren... serio jarrita, urroi garbiago egon beharko lidatezkela, obioa, baina tira gero egia da ere, Donostialdeko hondartzetara zoazela eta itxaso zabalagoa delako, baina baita ere oso zikinak daudela. Eta aipatzen zenuenarekin Zaloa, etorri zaitere burura,
ez dela bakarrik salto egin edo ez, baizik eta askotan orain ere portuak deportibizatzen, ez? Ari direnez eta Donostiko Kaizerra horren adibide da, espazio publikoak eta komunitatea elkartzeko ziren tokiak, adibidez, akuariumeko arrampa, aldezarreko entzat dela ezakitiaia, merkatura bere garaian joatea zen bezalako espazio bat, esiekin isten dituztenak, eta, kristona oso borroka dago zentzu horretan adibidez jendeari bainatzen usteko, eta horren arrazoia da, nahiago dutela, bost alemanen belauntzia bertan egotea, auzoko jendea bainatzen egotea baino. Eta kirol portua gainera ez direla arrakastaren baliokide, zebeitu zer gertatzen ari den Getxoko kirol portuan, Euskal Herriko handienetako bat. Kirol portu hitzak berak dira. Bai. Laket portua. Pijo portua. Adibidez, zenbat dira beretan kirolerak erabiltzen dutenak. Donostian akaso baten batzuk, baina horiek ez dira arazoa. Eta horiek ezakit ordaindu dezaketen bertako... Ez, horiek dira, egoten direnak, pilatut egoten diren kaiak eta belauntzi txikiak, horiek dira kirolerak erabiltzen direnak. Auzoko ideekin segurenek, auzokoek ere baten batek izan dezakela, hor. Bai, asko edo de txintxorroa eta belauntzia beste numaiten. Sarea galdo horretik esan zeaten ongi azten, erabili behar dugun hitzez da, hainbeste kirol portuan ez eta lakoak berak erabiltzen duen, bezik eta laket portu, laket arrantza bezala, portos rekreatibos esango genuken. Bai. Laket. Laket. Kantauri kosta, niri beste referentzia batzuk etortzen zaizki. Baina, laket esango nuke dela Euskal Herriko kostaleko herri gehienetan errepikatzen den taberna. Bai? Zoen inguruan ez dago laketik? Ez. Jo, nik utxen ez ziru. Zautze ditut. Bueno, bat ez, horretako itxe zuten, laket taberna baina. Horre esan nahi zuela zen, horretako kosta duela. Sekulan ez dut hori onartuko nik. Sekulan. Batzuek diote bai, eta tandik aldia, eta garaian, bai, bla. Erregarretan arraunin baldin baiteke, eta egiten dute. Nik egin dut arraun hor. Zuk ere egingo zen. Hoi hartu ni baian? Bai, horretan. Baina ez. Estropada bukolikoak, hori ternanikoa. Tolosan, baldintza hobeak direla, baina... Ni Tolosan ez dut arraunik egin, baina Hernanin bai. Nik ikusi ditut arraun egiten Tolosan. 200 metro, Hernanin gehiagorako ez duak ematen. Hernanin ere zikuña oso maravillosa zen, hor. Derrapatu behartzen, bestela zuiaren kontra joaten zinen, maravillosoa zen. Aizu zaloa galdera bat, lehen egin nahi zu eta pasazait, eipatu dituzu Lekitioko portuko zaindariak edo, badute izen propiorik? Zuenean? Ez, zuenean bai? Bai. Nola? Horrein kaizainak dira, eta kaizaingoa dago. Kaizaingoa? Bai? Benetan. Ez, gu, ez dakit, nola esaten diogun. Ez dakit, badakit izen bat, bueno, ez da izen berezirik, eta gaina nahiko seguru nago euskeraz ere ez dela, baina enaiz gogoratzen nola esaten dieten umeek. Guk nola parte daukagun ez dugu kasurik egiten, ez alde horri. Bide bat ez zein... Gehiotan Guardia Zibila ikusi izan dut. Bai, edo ertzainak. Baina hori, bideat... Sekulako, Zein inklusibo geratzen ari zegoen gorko elkarrizketa barnekaldeko ekiko, Bai. Bueno, barnekaldeko batek baino gehiago du amarrea, horlako tokietan. Bai. Bueno, amarrearen edo biak. Hau da, barnekaldekorik gabe, akaso ez genituzke izango. Zer? Barnekaldekorik gabe, akaso ez genituzkela izango portu eta inguru horiek kostaldean, beste erabateko kostaldeak izango genituzkela. Madrilgoa denik ere badago, amarrean. Bai. Erabaki horiek nik uste dut kostaldean oso gutxik onartuko dituzketela. Bai, hombre, Lekeitian dago, bueno, imaginatzen dut Donostian eta Pasaian, ez dakit, Donostian fijo egongo da, baina Lekeitio bezalako herri txiki batean badago klub nautiko. Zepala, esaten digu, Lekeitian. Eta... Donostian bai. Bueno, ez dakit... Donosteko nautikoa. Diskoteka... Bai. Ku edo hori, ez? Bai, egunez, nautikoa, lakabutzia. Lakabutzia, bai, hori da. Hor, beste toki bat ez dudana inoiz. Egunez joaten baldin bazara, badaude hor klubekoak direnak eta eguzki hartzen eta... Badute beren terraza propioa Donostian. Eta egia da, kriston lekuak direla, normalean. Pasaian ez da... Jarraitzen du portu... Horretarako solera behar da, eta noizeko... Jola ez da kluba.
Jola ez da kluba, Klub Nautiko Jola. Ez, elkartea da. Elkartea da. Elkartea da, bai. Izenagatik, Jola izenagatik. Askotan, urko joaten da bertara. Urko abeslaria. Begira. Bai, Bai. Eta, da kantatzu, Pasaiako plazatik laguaren. Pasaian jendeak jarraitzen du ranpetara eta pantalanetara hurbiltzen eta kitxo. Horrekin aski. Itzala ematen ez duen aldea topatzeakin ere, nahikoa lan Pasaian, San Pedro nahi bidez. Bueno, baina egia esan ez dira mugituko, San Pedro, oso arraro izango da San Pedro tarba Donibane bainatzen ikusten alderantziz. Horgakoa da, goizetan alde batean, arratsaldetan bestean. San Pedrokoek badakizu itzalaren semea edo itzalaren alaba deitzen diotela. Bai, baina zuk bakizu baita Nera bezaroan lagunek horrela. Eta bakizu baita San Pedroko asko hitz egitera puntetan daudenean, edo torreatzen daudenean, eta elkarrekin hitz egiten dutenean, egite dutela Donibaneri bizkarra eman da. Hirukote goizeko 8etarako 3 minutu besterik ez dira geratzen gaur aprobetxatuko dugu. Iker gurekin dagoela eta hitza emango dioterari. Bueno, gaur justu izan da, zer egin dezaket. Gaur bi kantu horrela iritsi zirenak bat zenbakira estatu batuetan. Gaurko egunez, 75ean Yesterday Beatlesen iritsi zen bat zenbakira, eta 61ean Ez dakit lehen da biziko aldiz beltz baten abesti izango zen edo ez, baina bat zenbakira. Ray Charlesen kantu mitiko hau iritsi zen bat zenbakira. Hit the road, Jack, don't you come back no more. Nik hau lotzen dut telesail batekin, Garbi. Azuk ere bai? La doseko, ez da? Happily Forever, Infelices para siempre. Bueno, maravilla bat zen. Bai. Mr. Floppy. Hori da. Ez dut osongi oroitzen, baina beraikin martzianoa zan, eo zer zan? Ez, konejo bat, eta zen alterregoa, bere nagusiaren alterregoa, eta maravilla bat zen. Oso postek nago gazte sentitzen nahi. Gero egin zuten matrimonio con hijos edo alba, baina hori etzen gauza bera. Hortaz, Mr. Floppy. Etorren zait gogora eta horregatik, Hit the Road Jack, Ray Charlesena, hit bat. Ez baire gabe. Zaltzari gabe. Bai, nik garazi sentitzen nahi zurekin oso bat, Horrelako ez, askotan sentitzen nahi zapur bat, bueno. Hainbeste urtez dira pasa, Ez, Infelices para siempre ni ja bastante nerabe pasata, Torrezat daiz eta lehenagoko telesaia zen. Bai, nik behintzat ez dut harrapatu. Berreskuratzeko, benetan, Eta ordu berean ez duten jartzen baita Living with Mr. Cooper. Igual, ez dakit. Kantua bai, hori bai. Eta gero, telesail bat dago marabillosoa, orain bueltatzen ari ez, kanal bat jarri dute, oso zaharrunua dena, Alf, ikuste dugu aukera dago. Non. Eta marabila bat da. Zein katetan. Ez gogoratzen nola den katea, baina bai. Beste baterako utzi ditazkegu, aipagai bezala, telesai, gurenera bezaroa markatu duten telesaiak. Nirea Malcolm in the Middle izan zen. Baita. Oso ona. Bai. Bakizte Frankie Muniz Puerto Ricokoa dela? Bai. Malcolm Puerto Ricokoa da, bai. Muñiz da bizena gainera. Oso aleman geratu zaizu. Bai, izan ziteken Euskalduna bai, abizena. Muñiz. Muñiz? Errexo. Bueno, 30 segundu besterik ez, goizeko 8etarako kantuarekin agurtuko dugu, gaurko tartetxoa, bale? Oso ondo. Venga, agur. What you said? Don't you come back no more. I didn't understand you. Don't you come back no more. You can't mean that. Don't you come back no more. Now, baby, please. Don't you come back no more. What you trying to do to me? Don't make me like Informazioaren aria naiz irratian. Begi lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Israelek eta Hamasek su-etenerako eta Gazarako bake prozesuaren lehenbiziko faseari bide emateko akordio erdietsi dute. So Gaza, we believe, is going to be a much safer place, and it's going to be a place that reconstructs, and other countries in the area will help it reconstruct, because
Donald Trumpek baieztatu du lehen akordio hau eta Gaza leku baketsua izango dela iragarri du. Trumpen arabera, Israelgo baituak astelenean askatuko dituzte, ez da zehaztu ordea noiz askatuko dituzten 1950 preso palestinarrak. Su-etena indarren sartu eta gatibuak askatu ostean, Israelgo armadaren erretiratze partziala eman beharko litzateke. Emmanuel Macronek lehen ministro berri bat iragarriko du ondorengo 48 orduetan. Alderdiek eta funtziotan den Sebastian Lecornuk Asamblea Nazionala disolbatzea baztertu dute. Zaloa Badiola, egunon? Egunon Pei eta egunon entzuleok, Emmanuel Macronen dimisioa guztiz baztertu du orain artean defentsa ministro izan denak. Egungo testuinguru geopolitikoak horretarako asmoak kentzen duela esan du presidentearen eskumena direlako atzerriko politika eta segurtasuna. C'est pas le moment de changer de président de la République parce que par définition la parole de la France à l'étranger. Gurean berriz, PSE eta Eusko Alderdi Jeltzalearen arteko talka Lakuako gobernura heldu da. Orain berriz, Bingen Zupiria eta Mikel Torres sailburuek zalaparte izan dute. Segurtasun sailburuak elkarrizketa batean esan du, Anduezaren adierazpenek deserosotasuna sortzen dutela PSeko sailburuen artean. Pentsatzen dut, seguruna beraiei guri baino egoera deserosoagoa sortuko diela. Adierazpen hauek gogor erantzun ditu Mikel Torres sailburuak. Sare sozialetan idatzi du ildo berean lan egiten duten idazkari nagusi eta zuzendaritza organoa dauzkala PSek. Ez direla eneko Anduezaren posizio politikoekin deseroso sentitzen berretsi du aldiz, deserosotasuna baldin badago hori EAJak eneko Anduezaren irudiari kalte egiten saiatzen delako dela erantzun du. Eta EAJari eta PSeri Aldundietako eta Lakuako aurrekontuak batera negoziatzeko eskaintza egin di Arnaldo Otegi Bilduko idazkari nagusiak Naiz irratian. Osoko lau administrazioetan zenbat diru dagoen zenbatu beharra dagoela aldarrikatu du Otegi kostera lehentasunen arabera banaketa gauzatzeko. Guretzat ez daka logika hundirik lehenengo bote batean bederen hitz egitea aldundiz aldundi, lau aurrekontu buruz, baizik eta egin behar dena da, zenbat diru dagon kajan, aman komunean, bai? Eta diru horietatik zer eta non inbertitu behar da. Hori da gure logika politikoa. Eta sarek irtenbide prozesuaren amaiera beharri gabe luzatzea saiestu nahi du. Horregatik dei egin dio euskal gizarte osoari, ideologia kalde batera utzita urtarrilaren 10ean Bilbon egingo den manifestazioan parte hartzera. Prentzaurreko honetara ditu zaituztegu data bat iragartzeko. Urtarrilaren 10 eta lelo bat. Ezin da gehiago luzatu. Eta helburu bat. Edabidean aurrean egindako agerraldian asko luzatu den eta sufrimendu handia eragin duen prozesuaren azken zatia bideratzearen aldeko apustua egin dute, oraindik 126 euskal preso daudela azpimarratuz. Pienso que era mejor ir a la cárcel que no morir. Y no creo que se suicidó mi hermano. Montxo Martínez Antia etako militantearen heriotzaren inguruko galdera guztiak argitu nahi ditu ere Montxo kasu irekia dokumentalak. Madrilen hiltzen Antia, bertsio ofizialaren arabera, bere buruaz beste eginda 50 urte geroago egia azaleratzen hasiko da. Que no podía ser, porque el régimen se había constituido matando y moría matando. Ofizialki suizidio gisa aurkeztu zen, baina elementu askok estatu krimena izan zela ondorioztatzera garamatzate. Ostegun honetan albiste gehiago izango dira, giza eskubideen behatokiaren eskutik momentuz, Montxo kasu irekia dokumentalaren aurre ikuspena duzue ikusgai naizen. Eguraldia eta trafikoa Naiz irratian. Errepide daukionez badu nabarmentzeko jazoerarik, Zaloa? Ohiko autopilaketak daude Bilbo, Barakaldo, Leioa eta Galdakao inguruan. Ados eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ribarluzeak. Eguraldi kaskarra eta motela nagusituko zaigu ostegun honetan. Goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta hodei hauek tarteka euri txiki pixka bat utziko dute. Bereziki Kantauriar isurialdean eta gehien bat eguerdi aldera. Ego isurialdera, Araba eta Nafarroa aldera litekena da euri pixka pasatzea, baina oso gutxi. Orokorran ateri egongo da eta lurralderen hegoaldean ostartetxo batzuk ere zabalduko dira. Arratsaldeko lehen orduetan zaparrada giroa nagusituko da Kantauriar isurialdean, euri txiki moduan botako du, baina nahiko sarri. Ondoren, azken orduetan pixkanaka euriak gutxitzera egingo du, naiz eta ez duen guztiz atertzerik lortuko. Araba eta Nafarroa erdialdera euri pixka bat pasako da, baina azken orduetan atertu egingo du. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko zaigu eta gainera bolada bizi xamarrekin bereziki arratsaldean eta lurraldearen hegoaldean,
Temperatura minimoek gora ingo dute, odoi tapakiaren eraginez, 10 eta 17 gradu bitartean arrendituko dira. Maximoek aldiz behera ingo dute, Kantauriar isurialdean 18 eta 20 gradu bitartean arrendituko dira. Eta Hego isurialdean 17 eta 23 gradu bitartean, temperatura freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu xamar dauden lekuetan emango dira. Altuenak aldiz, Herriberan. Joarra Izpurua teknikan urriak 9 da, osteguna. Informazioaren aria. Goizeko 8 eta 6 nabarmendu berri dugun moduan Israelek eta Hamasek su-etenerako eta Gazarako bake prozesuaren lehen faseari bide emateko akordioa erdietsi dute, Egipton garatzen ari diren negoziazioetan. Honi buruzko xehetasunak jasotzeko gurekin da Goibelategi, egunon. Egunon Pei, egunon entzule guztiak. 2024an erdietsi zen su-etenerako akordioarekin bezala, ez dira izan Hamas edota Israelgo ordezkariak akordioaren berri eman dutenak, baizik eta etxezuriko maizterra. So Gaza, we believe, is going to be a much safer place, and it's going to be a place that reconstructs, and other countries in the area will help it reconstruct, because Fox telebistakateari emandako telefono bidezko elkartetan Donald Trump estatu batuetako presidenteak esan du Gaza leku baketsu izango dela eta inguruko herrialdeen laguntzarekin berreraikiko dutela. You know, I'm very confident there'll be peace in the Middle East. I mean, the words Trump baikor agertu da akordio honekin Mendez lortu ez dena bermatuko delako, bakea ekialde hurbilean. Edozein kasutan Israelek eta Hamasek akordioaren lehen fasea baino zute sinatu Egipton ari diren egiten negoziazioetan. Trumpen arabera Israelgo baituak datorren astelenean askatuko lituzkete. Hamasek prest edukiko luke ere bizirik eta hilik daudenen zerrenda eta baita hauen kokalekuak ere. Ez da zehaztu ordea, noiz askatuko dituzten preso palestinarrak, 1950 preso lirateke, horietako asko epaitu gabeak, su-eten indarren sartu eta gatibuak askatu ostean Israelgo armadaren erretiratze partziala eman beharko litzateke Gazako zerrendan, bake prozesuko hurrengo faseak negoziatzen hasi aurretik. Benjamin Netanyahu, Israelgo lehen ministroak, bere sare sozialen bidez eskaini du lehen erreakzioa, jainkoaren laguntzaz baituak ekarriko dituztela esaterekin batera, Israelentzako egun handia dela nabarmendu du. Hamasek Gazako gerrari amaiera emateko itun gisa iragarri du akordio hau eta Israelgo armada lurraldetik erretiratzea, laguntza humanitarioa eta presoen trukea hitzartzen dituela ere ziurtatzen du. Eskerrak eman dizkie bide batez Egipto, Turkia eta Katar herrialde bitartekariei eta baita Trumpi ere eta dei egin die kasu honetan Israel behartu dezaten akordioaren konpromisoak era batez hartzera eta ez diezaiotela utzi akordioa apurtzen. Ikusteke dago, nola garatzen diren hurrengo faseak, baina momentuz albistea baikortasunez jaso dute 24 hilabeteko sarraski blokeo eta genozidioa jasan duten gazatarrek. Musikarekin ospatu dute albistea esaterako setiatua izan den Jan Yuniseko Al Nasser ospitaldeko kanpokaldean eta hain zuzen, albistea, une honetan, naiz.euseko atarian bertan ikus dezakezue, albistea bertara eraman duen kazetariare badaukagu gurekin, Israel eta Hamasen arteko su-eten akordioaren berri izan ostean lehen erreakzio bat ere eskatuko diogu. Martxelo Diaz, naiz eta garako lankidari, egunon? Kaixo, egunon. Zuk nolako balorazio egiten duzu lortu den lehenbiziko akordio honetaz? Lehenbiziko akordioa, lehenbiziko balorazioan ustez positiboa izan behar dula, ez badirudi, Gazan zegoen masakrea, hilketa guzti hori gelditzeko momentuaren aurrean gaudela, ez? Eta zentzu horretan, Gazan pairatzen ari direna ikusita, bereientzako ni uste, atsedenaldia edo arnasa hartzeko aukera bat izango dela, ez? Baina, ni uste honekin ere, lehenbiziko postazun horren atzetikan ere, ikusi beharko da, eta ez dut uste, akordio honek epe luzerako edo gatazkaren konponbiderako biderik ekarriko duenik, ez? Adibidez, lehenengo bote prontoan edo baloratzeko Zisjordaniaren egoeraz ez da ezer aipatzen, eta deno dakigu izugarrizko kolonizazioaren izugarrizko gorakada izan dela azken hilabetiotan ere Gazan sarraski hori ematen ari zen bitartean.
Gero ikusi beharko da, nola antolatzen da, Gazaren gobernua mendikan aurrera, Hamasek agintari palestinarrek egon behar dutela bertan adierazi dute, baina bueno, Israelen partetikan badaude planak eta galeratu dituzte eta plazaratu dituzte hor garbiketa etniko bat egiteko, eta bueno, hor ere ikusi beharko da hori nola gauzatzen den, ez? Esan bezala, Palestinaren inguruko akordioek egia esan geho ez dute inoiz ere konponbiderik ekarri, ez? Eta bueno, igual burura etortzen zaigun azkenekoa Osloko akordioak dira, non bueno, bi estatuen hori ez paradigma hori jartzen zuten mai gainean, eta ikusi da, bueno, 20 piko urteren bueltan, hori ez dela gauzatu, koexistentziarik ez dela, kolonizazioak aurrera segitzen duela, eta Israelek, elketak egite ditula, bai gaur egun batean eta bestean, bai Gazan, bai Zisjordanian, eta baita ere, Libano, Sirian eta inguruko herrialdetan ere. Abia puntu honetan espero daitekena da bereziki, hasierako trukaketa horiek bere konplexutasuna izango dutela, Gazako zerrenda sarraskitua dago, gorpuak bilatzea lan konplexua izango da, ez dakigu ere zer nolako baldintzetan dauden espresoak, ez dare baituak. Bai, esaten dutenez, baituen artean asko hilda egongo dira, eta hori ni uste bi aldeek horrela adierazi dutela behin eta berriz, ez? Azkenean ere, gorpuen trukaketa bat ere eman daiteke, ez? Eta horrek, irudi nahiko makabroak ere egin dezake, baina, egoera horrelakoa da, ez? Eta gero egia da, Israelek ere, naiz eta akordionek Gazatik kanporatzeko edo indar militarrak bertatik ateratzeko adierazpenak hartzen balin badu ere, dagoeneko esan du, Gazak hiriko kontrola mantenduko duela, bertara ez hurbiltzeko inor ondikan ere, hori ez, arriskua dagolako, arriskua dala, beraiek eragiten duten arriskua, ez? Eta, goratu behar dugu ere, milaka edo milioika desplazatu daudela Gazaren barnean, toki batetik bestera, baldintza oso larrietan, ez? Beraz horre, esaten duzun bezala, guzti hori antolatzea, bake akordio honi edo hitzarmen honi hori jarraipena emateko konplikatua izango da, eta azkenean ere ni uste Israelen partetik ere dagoeneko ikusi dira gobernu barnean ere arrakalak, ez? Eta atzo bertan Ben-Gvir ministro ultraeskundarra Al-Aqsa mezkitaren ondora joan zen, errezo juduak egiteko hori provokazio bezala jozan, flotillako atxilotuak ere zeudenean hor ikusi genituen nahiko irudi esanguratsua Ben-Gvirren partetik, eta beraz ikusi beharko da ere Israelen partetik nola betetzen dan akordio hau, ez? Azkenean izan daiteke, eta ni uste akordio honek dituen ahultasunen artean da hemendikan 2 astera, 3 astera, zergatikan ez du Israelek berriro eraso berri bati ekingo, ez? Eta hori behar bada da akordio honen ahultasun larriena. Hain zuzen, akordioa Donald Trumpek iragarri du, eta bere garaian, aipatu eta ikasi genuen, plan honek ere, zerikusi handiagoa ere bazuela Gazaren egoerarekin baino Katarrekin dauden harreman horietaz. Zakitu, oraingoan bada, sueten hau eta Katarren arteko loturarik? Bai, ni uste ere, Israelek eraso egin zuen Katar, Hamaseko agintariak bertan zeudela, eta eraso zuzena jozun Katarren kontra, ez? Eta uste pixkat hori ere Israelek izan duen impunidadearen arrakala bat izan daitekela, ez? Israelek bombardatu du Yemen, bombardatu du Siria, bombardatu du Libano, eta ez da ezer gertatu, ez? Eta, Katar beste maila batean dagoela esan genezake, izan ere, estatu batuen bazkidea da, Europan ere izugarrizko inbertsioak egin ditu hainbat alor ekonomikotan. Beraz ez da edonor Katar, ez? Eta Hamasekin harreman estua izan du betidanik, eta ni uste Katarren bitartakaritza lana ezinbestekoa izan dela akordio hau lortu ahal izateko, ez? Trump aipatzen da, eta behar bada foko mediatikoan eta sare sozialetan eta argazki guztietan eta bideo guztietan Trump aterako da, baina ni uste atzean isileko lana, horrelako akordioek beti isilpeko lan asko behar izaten dute, eta hortan ni uste
Katarrek eta baita ere Turkiak ere bere biziko lana egin dutela akordioa lortu ahal izateko. Gaur gara egunkari hartzen baldin badugu, bertan ikasi dezakeguna da ere bai, besteak beste Norden, Ron Dermer, eta bera izan da, arduradunetako bat 2023ko azaroko eta 2024ko ekaineko suetenak alde bat karrez apurtzeko agindua, bere baitatik sortu zelako, ez dakit, aipatzen zenuen, ostera zer gertatu daiteken, ez dakit orain bermerik egon daiteke bi aurrekari hauek ikusita? Hori da uste arazoa, ez? Netanyahuk arazo asko ditu Israelen barnean, ez? Prozedura judizialei aurre egin behar die, beren koalizio gobernuan geroz eta, ahulago ateratzen da. Hamasek baituen senitartekoek ere oso kritikoak izan dira Netanyahuk egin duen sarraskiaren aurrean, beraien gertukoak arriskuan jarri ditulako. Beraz, Netanyahuk duen papera edo duen arazoa ez da makala, kontuan hartu behar dugu ere nazioarteko mailatikan jasaten ari diren presioa gero ez eta handiago dala Israelentzako, eta hori guztia gestionatzea konplikatua izango da Netanyahuren gobernuarentzako, ikusi beharko da, baina uste ere Israelen arazoetako bada ere dagoeneko zurrunbilo sionista, fascista, suntsitzaile batean sartuta daudela gizarteak onartu ditula olako planteamendu oso bortitzak bere egunerokotasunean, eta ikusi izan ditugu aurrak hiltzea, justifikatzea, bestela hasten direnean terroristak bilakatuko direlako, beraz, mezu horiek ere barneratuta daude Israelgo jendartean, eta hori gestionatzea eta horrelako akordio bat lortzea duela 2 aste, Hamas, mamuen artean, mamuena zana horrekin akordio bat lortzea, behar bada hori ere saia izango da Israelgo jendartearen zati handi batentzako, baina azkenean akordioak aririoekin sinatu behar dira, bake akordioak, etorkizunera koexistentzia bat izateko akordio horiek azkenean aririoekin sinatu behar dira, nahiz eta horiek gustokoak ez izan. Balen analisi honekin geditzen gara, gero berriro ere bat egingo dugu analisi mailaren tenorean, Martxelo Diaz, mila esker goiz honetan gurean izategatik. Ondo izan, gero arte. Baipatu dugu baita ere, Hamas eta Israelen arteko negoziazioak baldintzatzeko presionatzen jarraitzen dutela Israelgo gobernuko ministro kolono eta ultrasionistak. Egipton lehen elkarrizketak ematen ziren bitartean Jerusalengo aldezarrean dagoen meskiten zelaigunean sartu da Ben Gvir, Segurtasun Nazionaleko ministroa, poliziez lagunduta, musulmanentzako eredu sakratua den txoko honetan. Meskiten zelaigunera egindako kolonen bisita baten buru izan da beraz, aurretik ere egin izan duen bezala Itamar Ben Gvir, Segurtasun Nazionaleko ministroak. אנחנו שנתיים אחרי הטבח הנורא, כאן בהר הבית. Ministro kolonoak berak azaldu duenez, gerrarako garaipenaren, Hamasen suntxiketaren eta baituen itzuleraren alde otoitz egitera joan da, meskiten zabalgunera, ministroak hainbat bisita egin ditu bertara, beti tentsioa areagotzeko. Eta tentsioa asko ere areagotzen duenare, ondorengoa bada. Israelek Gazara bidean zen ontzidi berria erasotu eta baitu du Italiatik irten den askatasunaren flotillako 155 kideak atxilotu dituzte. Bi eraso ezberdinetan ontzediko 9 ontziak hartu dituzte Gazako kostatik 220 kilometrotara nazioarteko uretan. Ezaguna da ontzietan zihoazen mediku, kazetari eta ordezkari politikoak nortzut diren. David Jepe askotasunaren ontzidiaren koalizioko zuzendaritza komiteko kideak salatu du Israelek ez duela inolako eskuminik atxiloketa hauek gauzatzeko eta zuzenbide internazionala bortxatzen ari dela atxilotuen berehalako askatasuna galdegin du. Informazioaren aria.
Goizeko 8:19 bestelako kontu asko ere badauzkago aipatzeko goiz honetan. Izan ere, Emmanuel Macronek lehen ministro berri bat iragarriko du ondorengo 48 orduetan, dirudienez alderdiek eta funtziotan den Sebastian Lecornuk Asamblea Nazionala disolbatzea baztertu dute. Asamblea Nazionalan ordezkaritza duten alderdien gehiengoarekin bildu ostean, ganbara disolbatzeko aukera baztertua gelditu dela dirudi. Sebastian Lecornu, lehen ministro dimitituak dio, badela gehiengo oso bat disoluzioa errefusatzen duena. J'ai de bonnes raisons de vous dire que parmi les bonnes nouvelles, l'ensemble des consultations que j'ai pu avoir avec la présidente de l'Assemblée nationale, Mme Braun-Pivet, avec le président du Sénat, Gérard Larcher, avec l'ensemble des formations politiques de l'UDI, de l'UIOT, des Républicains, de Place Publique, du MoDem, d'Horizon de Renaissance et d'autres, qu'il y a une volonté d'avoir pour la France un budget avant le 31 décembre de cette... Elisak berak baieztatu du 48 orduko denbora tartean Emmanuel Macronek lehen ministro berri bat izendatuko duela. Ezin dira, Lecornuren errondan izan, Rassemblen Nazionaleko faxistak ala Frantzia intsumitua. Hauek, Asamblea Nazionalaren disoluzioaren alde daude, hauteskunde legegile berriak egiteko. France TV-en eskainitako elkarrizketan alderdiek baldintza asko jartzen dituztela esan du Sebastian Lecornuk, zentroko eta eskuineko lehen ministroak hautatu ostean, bada, aukera lehen ministro ezkertiar bat hautatzeko sozialdemokrata, komunista eta ekologistek eskatzen duten moduan. Alderdiaren arteko beste kontsentsu bat 2026 urteko aurrekontuak onartzea da. Hori eta defizitaren helburua urgentziazko lehentasun direla baieztatu du. L'urgence, personne n'en parle, mais celle-là j'y veille sous l'autorité du chef de l'État avec les ministres démissionnaires, c'est que cette année, on respecte bien les 5,4%. Emmanuel Macronen dimisioare guztiz baztertu du, orain artean defentsa ministro izan denak, egungo testuinguru geopolitikoak horretarako asmoak kentzen duela esan du. Presidentearen eskumena direlako atzerri politika ala segurtasuna. C'est pas le moment de changer de président de la République parce que par définition la parole de la France à l'étranger. PS eta Eusko Alderdi Jeltzalearen arteko talka Lakuako exekutibora heldu da. Orain Bingen Zupiria eta Mikel Torres sailburuek zalaparta izan dute, segurtasun sailburuak elkarrizketa batean esan du, Anduezaren adirazpenek deserosotasuna sortzen dutela PSeko sailburuen artean, enplegu sailburuak erantzun dio hitz horiek mingarriak direla eta Andueza babestu du. Eneko Anduezak Euskal Exekutiboari jartzen dizkion lanek eta adierazpenek deserosotasuna sortzen dute PSeko sailburuetan, EAJkoetan, baino horixe baieztatu du Bingen Zupiriak Euskadi Irratian. Pentsatzen dut, seguruna beraiei guri baino egoera deserosoagoa sortuko diela. Zupiriak azpimarratu duenez, sailburu jeltzalek ez dute ardurarik alderdi barnean, kontrakoa gertatzen da PSekoekin. Javier Hurtado Gipuzkoako PSeko idazkari nagusia Arabakoa eta Denis Itxaso zein Susana García alderdiaren batzorde exekutiboaren parte dira. Guk ez daukagu alderdi barroko erantzukizunik. Gurekin gobernuan eseritzen diren batzuk bai, eta pentsatzen dut horientzat zailago izango dela, ze horiek alde batetik defenditu behar dute, bi alderdiek adostuta dauzkagun gobernu programak, beraien ekintza horri lotuta dago geurea bezala, baina gero beraiek daukate kanpoan idazkari nagusi bat batzutan etxeko lanak jartzen dizkiena edo dizkiguna. Adirazpen hauek gogor erantzun ditu Mikel Torres sailburuak. Sare sozialetan idatzi du hildo berean lan egiten duten idazkari nagusia eta zuzendaritza organoa dauzkala PSek. Ez direla Eneko Anduezaren posizio politikoekin deseroso sentitzen berretsi du, eta aldiz deserosotasuna baldin badago hori EAJak Eneko Anduezaren irudiari kalte egiten saiatzen delako dela. Bi alderdietako ordezkarien artean sortu den zalapartaz, Imanol Pradales lehendakariak erantzun du EAJ eta PSren arteko koalizio gobernuaren egonkortasuna blindatu behar dela beste batzuen interesen aurretik. Somos partidos distintos, pero lo relevante es el acuerdo que tenemos en aquello que nos une, que es muy superior a aquello que nos separa. Y tenemos que blindar precisamente esos compromisos que nos unen. Anduezanen inguruko zalapartaz galdetuta, Arnaldo Otegik Naiz Irratian erantzun du bere estiloa dela, hori bai oroitarazi du PSek 12 hautetsi dituela, EAJ beraiengan sustengatzen dela eta kritika horiek egiteko boterea ematen diotela. Bueno, beraiek 12 parlamentario dituzte 75-etik, baina PNV bereta sustengatzen da, baina ez bakarrik Gasteizen, hainbat eta hainbat toki batzutan PPren bozkarekin. Orduan, horrek ematen dio, bueno, kakotxen arteko botere bat PNVren aurrean, ez, eta nik uste erabiltzen dula.
Eta baita ere, EAJ eta PSren arteko beste talka bat ere aurre ikusten da Gasteizko legebiltzarrean. Arrazoia, Aranako harrera zentroa. Zentroaren inguruan PPk aurkeztu den proposamenari zuzenketak aurkezteko epea atzo bukatzen zen, eta PS zein EAJak zuzenketa propioak aurkeztu dituzte eduki guztiz ezberdinekin. EAJaren testuak dio, legebiltzarrak Aranako harrera zentroa baztertu eta proiektua bertan behera ustea eskatzen duela, eredu sostengazina delakoan. PSek berriz, Espainiar Estatuko Exekutiboaren proiektua babesten du, instituzioen elkarlana eskatuko dute, harrera zentroaren tamaina egokitu eta herritarrei proiektua azaltzeko. EH Bildu eta Sumar taldeek berriz erdibideko mozioa aurkeztu dute, beraien aburuz, proiektuaren egungo konfigurazioa ez da soluziorik hoberena. Informazioaren aria. Sarek irtenbide prozesuaren amaiera beharrik gabe luzatzea saiestu nahi du. Horregatik, dei egin dio gizarte osoari ideologiak alde batera utzita urtarrilaren 10ean Bilbon egingo den manifestazioan parte hartzera. Sarek milaka pertsona biltzea espero du Bilboko kaleetan urtarrileko 2. asteburuan ezin da gehiago luzatu lelopean. Hala iragarri dute asteazken honetan Gasteizen Joseba Azkarragak eta Beko Atxak. Prentzaurreko honetara ditu zaituztegu data bat iragartzeko. Urtarrilaren 10 eta lelo bat. Ezin da gehiago luzatu. Eta helburu bat. Inori mesede egiten ez dion. Egoera bati amaiera ematea. Milaka pertsona kalera aterako dira berriro, askatasunik gabeko pertsonen eskubideak defendatzeko, eta batez ere konponbidearen, bakearen eta bizikidetzaren alde egiteko. Hitzordua beraz urtarrilaren 10ekoa da Bilbon arratsaldeko 5etan. Hedabidean aurrean egindako agerraldian asko luzatu den eta sufrimendu handia eragin duen prozesuaren azken zatia bideratzearen aldeko apustua egin dute. Oraindik 126 euskal preso daudela azpimarratuz. 123 Euskal Herrian eta 3 Frantziako estatuan. Gainera 63 bigarren graduan jarraitzen dute, naiz eta zigorraren erdia bete duten. Salbuespen horiek oraindik ere indarrean diraute. Legegintza, justizia eta espetxe eremuetan. Egoera hau ezin da gehiago luzatu. Euskal presoen eskubideen defentsaren aldarrikapen horrekin, indarkeria guztietako biktimen eskubideak eta sentimenduak aitortu behar ditugu. Denek merezi dute beren mina aitortzea eta konpontzea. Hildo horretan azpimarratu dute presoen laurdenak dutela kondena beteta eta hala ere ez dutela irteera programaturik izan. Ez da espetxe baimenik ere naiz eta espetxe araudiak adirazten duen zigorraren laurdena beteta posible dela neurri horiek eskuratzea. Eta aipatu beharra dugu baita ere, ezinbestean Josu Urrutiko etxearen epaiketa atzeratzea eskatu duela bere defentsak. Euskal militantearen osasun egoera argudiatu dute sumario zarrengatik duen epaiketa atzeratu ahal izateko. Bihar jakingo da epaileak zer erabaki duen. Itxaso Leon. 2002 eta 2005 urteen artean eta erakundearen ekintzekin zerikusia izanagatik epaituko zuten Josu Urrutiko etxea Parisko epaitegi berezietan. Kasu honengatik aurrez kondenatua izan da errebeldiagatik. Asteazken honetan ostegun eta ostiralean eta datorren urriaren 15ean aurreikusiak ziren saioak. Osasun arazoak direla eta Urrutiko etxea ezin izan da Parisera bertaratu eta defentsak ahozko bistaren atzerapena eskatu du. Ostegunean emango du ziur aski bere erabakiaren berri tribunalak. Horrez gain errebisio mediku bat agindu diote Urrutiko etxeari. Lapurdin bizi da eta kontrol judizialpeko askatasun erregimenean dago 74 urte dituelarik. Asko du jokoan Urrutiko etxeak epaiketaren ostean gainera Espainiar estatura estraditatzea aurreikusia du Frantses estatuak. Espainiako Auzitegi Nazionalak 1978an Guardia Zibilen kuartel baten aurkako atentatua dela eta epaitu nahi du. Fiskaltzak 2000 urteko espetxe zigorrerako eskaera egin du. Eta Montxo Martínez Antia, etako militantearen heriotzaren inguruko galdera guztiak argitu nahi ditu Montxo kasu irekia dokumentalak. Madrilen hiltzen, bertsio ofizialaren arabera buruaz beste eginda. 50 urte geroago egia azaleratzen hasiko dira. Pienso que era mejor ir a la cárcel que no morir. Y no creo que se suicidó mi hermano, para nada. Nunca se nos había ocurrido pegarnos un tiro. Es que no iba dentro de nuestras ideas el suicidarnos. Que se había suicidado. ¿Y qué les vas a decir? Que no podía ser.
porque... Montxo Martinez Antia etako militantea Madrilen hil zen duela mende erdi. Azken fusilamendu frankistak baino 9 egun lehenago gertatu zen, eta Espainiako poliziak ura eskutatzen zuen etxebizitza ordu luzez zetiatu ondoren, ofizialki suizidio gisa aurkeztu zen, baina elementu askok estatu krimena izan zela ondorioztatzera garamatzate. Ostegun honetan albiste gehiago izango dira giza eskubideen behatokiaren eskutik. Momentuz, Montxo kasu irekia dokumentalaren aurrerapena duzue ikusgai naizen. Egiako bizilaguna eta etako militantea Madrilen hil zen. 1975ko irailaren 18ko goizaldean. Polizia frankistak bere etxebizitzan setio luze bat egin ondoren. Bertsio ofizialak zioen Montxok bere buruaz beste egin zuela, baina exekuzio polizial baten hipotesia airean egonda betidanik. Euskal Herriko giza eskubideen behatokiak zalantzak usatu. Carmen Antia amaren, Elena Martínez Aizparen eta haren militantzia kide izandako Javier Ruiz de Apodakaren testigantza oso argigarriak biltzen ditu lanak. Informazioaren aria. Goizeko 8:30 dira, bestelako kontuetan ere esango dugu, Donostiako epaitegiek 17 pertsona inputatu dituztela, Usurbilgo Arkaitzerrekan erraustegiaren isuri toksikoekin zerikusia dutelakoan. Jose Mari Hitz eta Gurasos elkarteko presidenteak eta Joseba Belaustegi abokatuak eman dute zitazio horien berri, asteazken honetan Donostian egin duten agerraldian. Ordun, ikerketa hau nola oso teknikoa dan, Ukomako unitate teknikoak parte hartu du eta txosten perizial bat egin du. Oso zorrotza, non ondorioztatzen da erraustegiko foso, biltegi, kanalizazio guztietan filtrazioa zeudela. Denak egon barko lukete estankoak, hortikan ezin zuen ezer urik ies egin, eta denetan ies hauek eman dira, denak gaizki zeuden, denak inpremesatu gabe zeuden. Inputatuen artean Ekondakin eta Ekobal enpresetako zuzendaria daude, erraustegiaren emakidaduna eta operatzailea, baita obra ziurtagiriak eta aktak ematen zituzten teknikariak ere. Ez da Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko inorraipatu eta horren aurrean Gurasosek dio erakunde hori erraustegiaren sozietate egituraren organigramako kide izateaz gain buru ere badela. Arlo ekonomikotik berriz esango dugu, egoitzetako eguneko zentroetako etxez-etxeko zerbitzuetako eskuhartze sozialeko ala aniztasun funtzionaleko 500 langile baino gehiagok ELA sindikatuak deituta mobilizazioa burutu dute asteazken honetan Gasteizen, alderdi politiko eta erakundei sektoreko zerbitzuak publifikatzea eskatzeko. Euskal Zaintza sistema baten bidean publifikazioa lelopean abiatu da manifestazioa Bilbo plazatik eta hainbat geldialdi egin dituzte egoitza publiko eta pribatuen aurrean, Agofe aurrean eta Lakuako gobernuaren aurrean. Leire Gallego sindikatuko ekintzaile sozialeko arduradunak nabarmendu duenez, ELAk urteak daramatza sektore horretako lan baldintzak hobetzeko lanean adierazi du azken 20 urteotan zaintzaren sektorean egindako 5.000 greba egunetan 25.000 langilek parte hartu dutela. Gallegok prekaritatearen adibide gisa aipatu ditu Hego Euskal Herriko erresidentzietako greba sektorialak eta publifikazioa ezinbestekotzat jo du. Araban 50 greba egun egin da ere, langileen hitzarmene estatalekin jarraitzen dute gutxieneko soldatarekin. Hala ere, Arabako aldundiak negoziatzeari uko egiten diola eta langileak baldintza prekarioetan mantentzen dituela ziurtatu dute. Donostiako merkataritza auzitegiak baimena eman du Loreak Mendian markaren produkzio unitatea Borobitex SL enpresari saltzeko, Ternua Group taldeak aurkeztutako borondatezko konkurtso prozesuaren baitan. Ternua Arrasaten egoitza duen eta 180 langile inguru dituen euskal enpresa taldea da. 2023an 16 milioi euroko zorrarekin itxi zuen ekitaldia eta ordutik egoeraka ekonomiko larrian dago murgilduta. Auzitegiak adierazi du Borobitexen 800.000 euroko eskaintza arrazoizkoa dela eta 18 langileen enpleguaren jarraipena bermatzen duela baldintza eta antzinata
segurtasuna errespetatuz. Epaiaren arabera, Borobitex izan da jasotako eskaintza bakarra eta hori onartu ezean jardueranen jarraipena eta lanpostuak galtzeko arriskua zegoen. Eta ELA sindikatuak salatu du beste lan istripu bat gertatu dela ArcelorMittalen Sestaoko plantan azken 24 orduetan izan den bigarrena. Asteartean 2 langilek deskarga elektrikoa jasan zuten leherketa bat izan zen. Atzo berriz mantentze lanetako langile bat zauritu da, garabi batekin lanean ari zela panel bat gainera erorita. Pelbis inguruan zauriak izan ditu eta ospitalera eraman dute ambulantzian. ELAk enpresaren segurtasun neurrian gabezia salatu du eta azaldu du langileen osasuna eta segurtasuna ezin direla bigarren planoan utzi. Oraindik ez da argitu istripuaren zergatia, arazo tekniko bat prestakuntza falta ala baliabide egokirik ez izate izan daitekela azpimarratu du sindikatuak. Horreitarazi dute ere, aurten 40 langile hil direla Hego Euskal Herrian lan istripuen ondorioz. Eta 2008 metroko luzera izango du hilaren 19an Atarrabian Paz de Zigandak antolatu duen Nafarro Oinez Jaiaren ibilbideak. Han ibiltzeko zailtasunik ez dela nabarmendu dute antolatzaileek astearte honetan Iruñan egindako aurkezpenean. 3. aldiz antolatuko du Paz de Ziganda ikastolak Nafarroa Oinez festa. Gauzak horrela gonbita luzatu du ikastolako zuzendari Iñaki Errozek Atarrabiara joateko buruz bihotzez oinez antolatuko den jaian parte hartzeko. Mugikortasun iraunkorraren eta inklusibitatearen aldeko apustu irmoa egin du aurten jaiak eta horri esker Nafarroako gobernuak emandako ekitaldi iraunkorreko insignia lortu du ingurumen irizpide arduratsuak betetzen dituzten jarduerak aintzat esteko. Aurtengo ibilbideak 2800 metro izango ditu eta batzorde honetako buru Roberto Gabantxok azaldu duenez, hiritarra, irisgarria eta inklusiboa izango da, edozein adin eta gaitasuneko pertsonek errez goza dezatela gaineratu du. Nafarroa Oinez 2025ko egitarauak adin guztientzako ekintzak bilduko ditu larun batean eta igandean, herri kirolak, ohiko erronka eta korrontzi motxila 21, trikidantz, gozategi, saibor eta Nafarroa 15-12 bezalako taldeen zuzeneko musikarekin. Eusko ikaskuntzak sustatuta euskal identitate garaikidaren elkar bizitzaren eta euskararen gainean gogo eta egiteko gonbidapena ez berdin berdinak urriaren 24ean oltzaratuko da estreinakoz Bilbon Kukaidantza taldea Odei Barroso, La Furia, Leire Vargas, Michel Etxekopar eta Sabin Bikandiren eskutik. Transmititu. Aurkezpenean esperientzia bezala aurkeztu dute identitatearen, elkarbizitzaren, euskararen eta beste ardatz batzuen inguruko hausnarketa sustatu nahi duena zenbait galdera ekarriz mai gainera. Dantza garaikidea eta tradizionala bertsoraritza antzerkia eta zuzeneko musikak uztartuko ditu proposamenak estiloen eta disiplinen arteko fusioa, indarra eta emozioa transmitituz. Bai eta anistazuna sortzetik eta euskaratik naturaltasun osoz batzeko gaitasun ikaragarria ere. Aurkezpenean Eusko Ikaskuntzako idazkari nagusia den Iñaki Zabaletak azaldu zituen ekimenaren helburuak. Konbentzituta gaude, artea, gizarte eraldaketarako eragilea dela. Ez politikaren edo hezkuntzaren ordez, baizik eta eztabaida arrazionalarekin bakarrik zabaltzen ez diren ateak ireki ditzakelako. Saio bakoitzak oroitzapen emozionalak eta galdera irekiak zabalduko ditu. Sentitutakoa hitzetara eraman, elkarrentzun eta errespetuz kontratatzeko aukera izanik. 7 saiako bira izango da urriaren 24 eta 25ean abiatuko da Bilbon eta Iruñan, Donibane Garazen, Gasteizen eta Donostian izango du segida. Sarrerak salagai daude dagoeneko. Eta artisautzako teknikekin lanean hasi eta 11 urtera Nao San Juan ontzia berreraikitzeko proiektuaren une gorena eta amaiera heldu da. Albaola lantegiak baieztatu du uretaratzea hilabete baino gutxiagoan izango dela azaroaren 7an. Itxaso Leon.
16. mendearen erdialdean Ternuako uretan nabigatu zuen baleontzi berreraikiak Kantauriko uretara salto egingo duela baieztatu dute asteazken honetan. Pasaiako Albaola lantegian 2014an eraikitzen hasi ziren leku berean. Harrezkero garai hartako eraikuntza teknikak eta materialak erabili dira ia erabat denboraren poderioz erreplikatzea ezinezkoa zen kasuetan izan ezik. Langile voluntarioen ekarpena garrantzitsua izan da. Azken asteotan 100 pertsona igaro dira Albaolatik, ontzia nola dagoen eta eraikuntza prozesu neketsua nolakoa izan den ikusteko antolatutako bisitetan parte hartzeko. 2027 urtea ezarri dute Kanadara joateko unetzat jarduera egitarau zabalarekin buruan. San Juan ez da garaiko itsasontzia bakarrik izango, museo flotatzaile oso bat baizik. Eskerrik asko kilometroak 25. Egun paregabea izan da. Euskara, festa, musika eta elkarlana. Guztion laguntzari esker, ikastolen eta euskararen etorkizuna indartu dugu. Mila esker voluntario babesle eta parte hartzaile guztiei. Zuen ilusioa izan da arrakastaren gakoa. Euskara bizirik eta kilometroak aurrera. Hurrengo urtera arte. Elkarrekin salto euskarara! Burdindegi honek makineria profesionalen aukera handia dauka. Kalitate altuko osagarriak eta aholkularitza benetako espezialistengandik. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdindegia, laneko arropa, pintura, eraikuntza materialak. Bai, Alkainen! Otea Lili irratsaioak infrentzuaren bi alde ditu. Zorrotza da Otea eta Lilia leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7:00, Otea Lili, Naiz irratian. Zara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritz Artola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josuna Arakistain eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Oso ondo? Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Informazioaren aria, Naiz irratian. Goizeko 9:20 gutxi pasata, heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta gaurko honetan, etxeko kazetariak, naiz eta garako kazetariak dauzkagu gurekin. Lehen izan dugu gurekin, Martxelo Diaz, egunon berriro ere. Kaixo, egunon. Eta baita ere, gurera batu berri zaigu, Alaia Sierra lankidare, egunon. Egunon, bai. Bueno, gaurko ezinbestean, apur bat aurre ikusitako aldatuta hasi beharra dugu, esan dugu, Israelek eta Hamasek suetenerako eta Gazarako bake prozesuaren lehenbiziko faseari bide emateko akordioa erdietsi dutela Egipton garatzen ari diren negoziazioetan, Salva.
Italauean erdiatzi zen suetenerako akordioarekin bezala ez dira izan Hamas edota Israel ordezkariak akordioaren berri eman dutenak, baizik eta etxezuriko maizterra. So Gaza, we believe, is going to be a much safer place, and it's going to be a place that reconstructs, and other countries in the area will help it reconstruct, because Fox telebista kateari emandako telefono bidezko elkarrizketan Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak esan du Gaza leku baketsua izango dela eta inguruko herrialdeen laguntzarekin berreraikiko dutela. You know, I'm very confident there'll be peace in the Middle East. I mean, the words peace in the Middle East is something people have been striving for hundreds of years. Trump baikorra agertu da akordio honekin mendez lortu ez dena bermatuko delako bakea ekialde hurbilean. Edozein kasutan Israelek eta Hamasek akordioaren lehen fasea baino ez dute sinatu Egipton ari den negoziazioetan. Trumpen arabera Israelgo baituak astelenean askatuko dituzte, Hamasek prest edukiko luke bizirik eta hilik dauden zerrenda eta baita hauen kokalekuak ere. Ez da zehaztu ordea noiz askatuko dituzten preso palestinarrak, 1950 preso lirateke, horietako asko epaitu gabeak. Suetena indarrean sartu eta gatibuak askatu ostean, Israelko armadaren erretiratze partziala eman beharko litzateke, Gazako zerrendan bake prozesuko hurrengo faseak negoziatzen hasi aurretek. Ikusteke dago nola garatzen diren ondorengo faseak, baina momentuz albistea baikortasunez jaso dute 24 hilabeteko sarraski blokeo eta genozioan jasan duten gazatarrek. Musikarekin ospatu dute albiste esaterako, setiatua izan den Jan Juniseko Al-Nasser ospitaleko kanpokaldean, eta dagoeneko goizeko 9:04 gutxi direla jaso ditugu, edo nazioarteko agintariek eskaini dituzte beraien lehen erreakzioak, eta hoien berri jasoko dugu. Garazi Castaño, egunon? Egunon, Pegi, egunon guztioi, bai ala da, lehen orduko albistea izan da, akordioarena, eta beraz, hasi dira, lehen erreakzio horiek pilatzen, eta ziur datozen orduetan ere gehiago iritsiko direla. Lehenik eta behin bat nabarmenduko dugu Antonio Guterresena, Nazio Batuen erakundeko idazkari nagusiarena, Ixea sare sozialaren bitartez egin baitu, lehen hausnarketa hori, eta baikortasuna aipatzen zenuen Pegi, eta tonu berean, doaz, Guterresen hitzak, pozez jaso duela, dio, akordioaren berria, eta lehenik eta behin, eta lehen hitzak erabili ditu, hain justu, Ameriketako Estatu Batuen, Katarren, Egiptoren eta Turkiaren esfortzu diplomatiko horiek txalotzeko. Aldi berean, bi aldei akordioa betetzera dei egin die, baitu guztiak etxeratu behar direla adierazi du, suetena iraunkorra izan behar dela eta bermatu egin behar dela, eta horrekin batera laguntza humanitarioa eta beharrezkoa den materiala berehala sartu beharko litzatekela eta sarbide hori bermatu egin beharko litzatekela. Nazio Batuen erakundeak bere aldetik akordioa azkar gauzatu dadin egingo duela lan adierazi du eta laguntza humanitario hori handituko duela Gazaren berreskurapena eta berreraikitzea lagunduz. Aukeraz hitz egin du. Parez pare dagoen aukera baliatzera deitu ditu alde guztiak, politika sinesgarri bat ezartzeko aukera dagoelako diolako. Kasu honetan, okupazioa amaitu dadin alde batetik, bestetik Palestinar herriaren autodeterminazio eskubidea aitortzeko, eta azkenik bi estatuen soluziorako bide emateko, Israeldar zein palestinarrak bakean bizi daitezen horiek. Beraz, Antonio Guterresen lehen hitzak Ixea sare sozialaren bitartez, Benjamin Netanyahuren Israelgo lehen ministroaren hitzak ere ezagunak ditugu eta aipatu izan ditugu albistegian zehar Israelentzako egun handia dela, esan du lehen ministroak. Espero da Netanyahuren gobernua ostegun arratsalde honetan, Euskal Herrian arratsaldeko 4 aldera biltzea, akordioari balekoa emateko, nolabait esatearren. Akordioaren arabera gogoratuko dugu 58 baitu askatu edo egingo dituela Hamasek, horietatik 20 inguru hiltzat jotzen baitira, beraz. Eta, Israelek eta Hamasek ez dituzte oraindik zehaztu askatuko dituzten preso palestinarren izenak. Aurre ikusten da, 1950 izen ez osatutako zerrenda izango dela, eta horietatik 250 inguru bizi osoko espetxera kondenatutako kideak direla, eta 1700 inguru Gazako zerrendan atxilotutakoak. Hauek erreakzioetako batzuk izan dira bestelakoak, Milei Argentinako presidentearenak
tarteko, eta, bueno, datozen orduetan gehiago etorriko direnez, joango gara horiek biltzen eta berri ematen noski. Ederto, guzti horiekin gelditzen gera, eta lehenbiziko erreakzio horien azterketa ere eskatu beharra dizuegu, Alaia eta Martxelo, horre Antonio Guterresek aipatu du, besteak beste, laguntza humanitarioari sartzeko bide eman behar zaiola, ezagit horri bide emateko aukerarik egongo da, su-etenaren lehenbiziko fase honetan, Martxelo? Bueno, ni uste hori helburuetako bat izango beharko litzatekeela, ez? Azken finean horre, denok ikusi ditugu txostenak, irudiak, bideoak eta bar, nun nolako gosetea pairatzen ari diran Gazan, ez? Eta horri aurre egiteko, laguntza humanitarioa ezinbestekoa da. Orain arte Israelek laguntza humanitario horren blokeoa arma bezala erabili du, ez? Beraz, ni uste horren ardura nagusia Israelen eskuetan dagoela, ez? Ikusi beharko da, Israelek bombak botatzeari ustearekin batera laguntza humanitario hori bideratzeko aukerak ematen dituen, ez? Hori horrela ez balitz, beste behin ere ikusiko genuke nazioarteko komunitatearen gabeziak eta ezin alak, ez? Ikusi beharko da, oraindik gaur bertan edo gaur gauean duela ordu gutxi sinatutako paper baten inguruan ari gara, eta paper horiek gero lurraldera eramatera, lurrera gauzatzera, izaten da erronkarik handiena, ez? Beraz, momentuz positiboa da alde guztiek begionez ikusten dutela, baina horrelako akordioak gero gauzatzeko garaian izaten dute behar bada arazo gehien, ez? Momentuz ikusi beharko da, Israeleko gobernuak zenolako jarrera hartzen duen gaur arratsaldeko bilkura horretan, baina izten ari diren teletipon arabera, badirudi Israelgo armada dagoeneko bere Gazatikan partzialki bada ere ateratzeko planak ere egiten hasi dala, ez? Eta beste eragile batzuk adibidez jihad islamikoak ere begionez ikusi du akordioa, honi uste ere resistentzia aipatzen dugunean, Palestinako resistentzia Hamasetaratago badirela beste talde batzuk, jihad islamikoa edo FPLP delakoa adibidez, eta guztiek aho batez akordioa begionez ikustea berri ona da, baina ikusi beharko dugu ere nola gauzatzen da, batez ere gazatarrek bizitzen duten egoera negargarria konpontzeko beharra urgentea delako. Azken orduko xetasun bat ere jakin berri dugu, dirudienez bahituak larun bat honetan bertan aldituzte askatu, su-etenaren akordiaren baitan, Reuters albiste agentziako iturrien arabera, eta jakine dugu ere, zure ikuspuntu Alaia, baita ere su-eten hau nola ikusten duzun? Bai, Martxelok aipatu du, momentuz ziur dakiguna da, hori, akordioaren lehen fase hau sinatu dela, baina, ikusi beharko da, datozen egunetan eta datozen orduetan baita ere, zer nolako, jarrerak eta erreakzioak pizten dituen, eta benetan nola gauzatzen den akordioaren emaitza hau, ez? Laguntza humanitarioarena lehentasuna beharko luke izan, baina ikusi beharko dugu benetan zer gertatzen den, ze orain arte blokeo hori, laguntza humanitarioaren blokeo hori horrek sortu duena izan da, gaixotasunak, jendea beste modu batean hiltzea, gozetea, ospitaletan errekurtsorik ez izatea hainbeste gaixo tratatzeko, eta ikusiko dugu hori lehentasuna bada, hori lehentasuna baden edo ez, eta datozen egunetan blokeo hori jarraitzen badu, esan dut, ez daukate denbora askorik, eta blokeo hori luzatzen bada, ondorioak baita ere luzatuko dira, eta hori berehala eten beharko zen zerbait da, eta lehentasunetako bat.
Baita ere, erreakzioen baitan, Guterresek esan du autodeterminazio eskubidea, bi estatuen soluzioa, beste iritzi bat gehitzearren, Espainiako irratikate publikoan Álvarez Osorio ikasketa arabiarretako katedradunak Madrileko Unibertsitate Konplutesean berak ere fokua handitu du, zabaldu du eta baieztatu du orain baieztatu dena sueten baten lehenbiziko pausoa badela, baina eremuan ez dela bakerik izango estatu palestinarra izan arte. Antzeko terminoetan ere, orain artean, Palestinaren errekonozimendua gauzatu duten estatuen iritziak ere eta adirazpenak ere etorriko dira. Izan daiteke hau, bi estatuen soluzio eta autodeterminazioa eta estatu errekonozimendu horretan, oinarriak sendotzeko aukera abia puntu bat izan daiteke hau, Martxelo? Bueno, ni uste aipatzen duzun bezala, kokatu behar dugu gaurko akordioa. Gaurko akordioa suetenen baterako da. Sueten hori beharrezkoa zen, Gazak pairatzen ari duen izugarrizko sarraski hori, genozio hori gelditzeko. Urgentea zen eta emergentziazko konponbide bat partziala da. Honek ez du edo akordioan, edo akigunez akordioan agertzen dena, ez du ekarriko Palestinako gatazkaren konponbidea. Hortan ez da aipatzen, deskolonizazioarekin amaitu behar denik, refuxiatoren itzulera ere ez da aipatzen, eta lurraldetasuna ere ez da aipatzen. Hiru gako hoiek, Itziar Morenok flotillako kideak gogoratzen zituen, konponbide hoiek, edo gako hoiek konpondu gabe ezinezkoa da konponbide permanente bat edo definitibo bat izatea Palestinan. Eta ikusten dugunez, Israeli honetan geldiarazi diote, izugarrizko sarrazkia zegoelako, hor mundu mailan ere izugarrizko jartzuna izan da kaleetan eta gobernuak mugiarazi egin dituena, baina kolonizazioa Zisjordanean jarraitzen du, Libanon ere jarraitzen dute bere operazioak egiten, eta beraz sionismoaren eta Israelgo estatuaren jarduera ez da eten akordionekin eta ez dut uste epe laburrera etengo denik. Ez beraz, handikan gatazka hori konpontzeko bide luzea dago eta Israel ez dut uste horretan egongo denik. Bi estatuen konponbidea aipatzen denean, ni uste ere, kritiko xamar izan behar garela. Ezin da estatu palestinar bat eraiki egungo Gazako hondakinen gainean eta Zisjordaniako sitiatutako hirien gainean. Osloko akordioek aurre ikusten zuten, estatu palestinar baten antolaketa, aginte palestinarraren gidaritzapean, eta ordutik hona kolonizazioak aurrera egin du eta ito egiten ditu Zisjordanian bizitzen diren palestinarrak bere egunerokotasunean. Beraz, hor ez da estatu biable bat eraikitzeko aukerarik egungo lurralde banaketarekin. Beraz, horretan ere sartu behar da gakoa. Eta bi estatuen konponbidea hitz egiten balin badugu, estatu palestinarraren errekonozimenduaz hitz egiten balin badugu, estatu palestino horri biablea izan behar du, egingarria. Eta egungo baldintzetan hori ezinezkoa da. Beraz, egungo baldintza horiek aldatu behar dira. Eta zer aldatu behar da, kolonizazio atzera bota, inbertsioak beharrezkoak izango dira ere Gaza berrera ikitzeko, baino ez Trumpek duen ikuspuntutik abiatuta baizik. Eta palestinarrek beraien bertan bizimodu duin bate garatu alizateko. Azken finean autodeterminazio eskubidea zari gara honetan ere ez, baina autodeterminazio hori egingarria izan behar da, etorkizunan iraunkorra izan behar da, eta esan bezala askotan oso erresa da egun, erresak akotxen artean, ze kostatu zaie asko estatu palestinar baten onarpena egitea, baina estatu palestinar hori benetan existitzen ez baldin bada, azkenean paperetan gelditzen den esamolde bat baino ez da. Alaia? Bai, hori da, ezin dugu hartu, 2 urteko genozidionen atzean dagoena, okupazioko hamarkada asko direla, ez? Eta okupazioarekin etorri dira,
beste sarraski batzuk, palestinarrek jasandako hainbeste eraso eta hainbeste, diskriminazio modu, ez? Eta Trumpek eman duen diskurtso horretan, akordioaren berri eman duen diskurtso horretan, bake egoera bat aipatzen zuen, baina suetena bai lortuko da akordioaren bidez, baina bake egoera bat lortzea ia ezinezkoa izango da honen bidez bakarrik, gainera ikusita Israelek izan duen jarrera azken bi urte hauetan bereziki, ez bakarrik hamarkada hauetan, baizik eta azken bi urte hauetan kapasa izan da genozidio bat guztion aurrera eramateko eta beti gero eta gehiago areagotzeko palestinarren egoera latza, beraz hori ikusita, egun batetik bestera ez da bake egoera bat lortuko, are gutxiago palestinarren autodeterminazioa lortzea, ez? 5 segundu, besterik ez goizeko behatziak izan daitezen. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9:01, ongi etorri naiz irratira berriro entzule, aipagai daukagu goiz honetan, suetena badela, sueten akordioa badela, Israelen eta Hamasen artean lehenbiziko pauso bat, bake prozesua bideratu ahal izateko, aurreikusi dute, besteak beste ondorengo egunetan, Hamasek bahituak, ala hildakoak itzuliko dituela, baita ere Israelek 1950 preso askatuko dituela, nabarmenduko dugu, hau lehenbiziko pauso bat besterik ez da, eta honen berri, eta azken orduko erreakzioen berri jasoz, gurekin dugu, Salva Badiola, egunon? Egunon Pelle eta egunon entzuleok hori da badugu ere, azken ordukoa sueten honen inguruan jakin berri dugu Benjamin Netanyahuren Israelgo gobernuak bilera egingo duela, ostegun honetan arratsaldeko 5:00 goizaldean Israelek eta Hamasek Egipton sinatu duten Gazako bake planari oniritzia emateko, eta bestalde jakin dugu ere askatasunaren ontzidiko flotilla berri horren ekintzaileak atxilotu dituela Israelek, Israelgo agintariek ekintzaileak bidali dituzte, Kitzioteko espetxera, Israelgo militarrek Mediterraneo itsasoan nazioarteko uretan harrapatu ostean, Arala erakundeko abokatuek ostegun honetan baieztatu dutenez. Eta bestelako albiste bat ere badugu, bestelako azken orduko bat ere badugu, Montxo Martinez Antia
eraila izan zela dioten froga berriak aurkeztu ditu giza eskubideen behatokiak. Kasua berriz ebaluatua dezala eskatu dio Eusko Jaurlaritzako Justizia eta Giza Eskubideen sailburu Maria Jesus San Joseri. Martinez Antia estatuaren biktima gisa aitortu eta familiak erreparazio eskatu dezan. Dokumentazioa bildu eta kasua aztertzeko fasea burutu ondoren 2025ean hainbat eginbide egin dira. Datu edo proba berriak bilatu eta suizidioaren hipotesia ezeztatzen saiatzeko. Hala, 2025ko otsailaren 28ean Francisco Etxeberria auzitegiko medikuak lurpetik atera zuen Montxo Martinez Antiaren gorpua ehortzita zegoen Poioeko hilerrian, baina gorpuzkien kontserbazioeko eraren ondorioz ezin izan zen Martinezen heriotzari buruzko kontsiderazio berririk atera. Bestetik zuzeneko seniden eta erakundeko gertuko kiden testigantzak ere jaso dira eta guztiek ukatu dute suizidioaren tesia. Eta azkenik kriminologian eta armetan aditu independente batek Martinez Antiaren ondoan aurkitutako armen txosten balistikoa egin du. Pistola etzela kargagailua sartu ondoren erabili ondorioztatu du eta metrailetari dagokionean baieztatu du erabilia izan zela, baina ezin du baieztatu heriotza eragin zion zauria arma horrek egin zuenik. Bago giza eskubideen behatokiaren arabera, metraileta suizidiorako erabiltzea bidera ezina izango litzateke lekuaren ezaugarri fisikoengatik. Erakundearen arabera ustezko suizidioa gertatu zen, bainuontziaren neurriek eta kokapenak eragotzi egiten dute. Eskuin besoa behar adina luzatzea, armen eskioneko lokian kokatutako tiro egiteko jaurtigaia ezkerreko lokitik atera dadin. Beraz, horrek baztertu egingo luke Martinez Antiak bere buruari tiro egitea arma horrekin. Horrez gainera, erakundearen aburuz, odolarrastoak zeuden lekuak ere ez du bideragarri egiten bere buruari tiro egin izararen hipotesia. Giza eskubideen behatokiaren txostenak agerian uzten du gainera Martinez Antia hil zen operazioa Mikel Lejarza el Lobo agentea infiltratuak zuzendu zuela. Froga horiek guztiak eskuan, giza eskubideen behatokiak ondorioztatu du heriotzak sailkatzeko erabiltzen den NAS auzitegiko ereduari jarraituz giza hilketa dela kategoria posible bakarra. Alegia, Montxo Martinez Antia beste pertsona batek edo batzuk hil zutela 1978ko irailaren 18ko goizaldean eskuineko lokian egindako tiro batekin. Eta gunaren ondik norakoak ere ezagutu nahi ditugu, Itxaso Leon, egunon? Egunon Pei eta egunon entzule guztiei ere, gaurko egunean Israelen eta Hamasen suetena eta Gazarako bake prozesua direla eta adi egongo gara datozen orduetan gertatu daitekenarekin, tartean ere Zaloak aipatutako bilera, eta gai honekin lotuta Palestinarekin elkartasunak agerraldia egingo du Iruñan larunbateko manifestazioa baloratzeko, eta bestalde mobilizazioak izango dira arratsaldeko 7:00 Gazarako mugimendu globalak deituta. Gainera, Kakitzat koordinadora antimilitaristak euskal enpresen implikazioa salatuko du sarraskian Bilboko Carlton hotelaren parean. Politikaldetik ere hainbat aurre ikuspen, PSE Arnaldo Otegiren aurrekontuak batera negoziatzeko proposamenari erantzungo dio, Maria Ubarretxenak agerraldia egingo du Gasteizen egunotan Madrilen egindako gestioen berri emateko, eta besteak beste Arabako kultura eta kirol diputatu den Ana del Valek batzar nagusietan hartuko du hitza Bernedoko udalekuen inguruan. Montxo Antiaren kasua eta dokumentala ere izango ditugu izpide, eta baita atzo Josu Urrutikoetxearen epaiketaren inguruan kontatutakoak ere ikusi beharko zer gertatzen den atzeratze horrekin. Bestalde, ELA eta Estaila sindikatuek prentsaurrekoa emango dute lanpostu publikoetan euskararen balorazioa regulatzen duen foru dekretuaren inguruan lortutako sententzia baten berri emateko, eta gainera Labek eta Esteilasek beste agerraldi bat egingo dute, kasu honetan urriaren 15ko Hego Euskal Herriko hezkuntzako lanuztea izpide. Nafarroa oinez ere gertu dugun honetan Araba euskaraz aurkeztuko dute gaur, eta aipatzekoa da ere, gaur eguerdian iragarriko dutela literaturako Nobel sariduna. Aurre ikuspen hoiekin geratuko gara oraingoz ostegun honetarako. Guzti hoiekin gelditzen gara, eskerrik asko Itxaso. Eguraldia eta trafikoa Naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzako jazoerarik? Istripua izan da Bilbo inguruan Galdakanon sondikan parkatu Galdakako norantzan istripua amaitutzat dago emanda N627 errepidean 15. kilometroan, baina autopilaketak mantentzen dira, eta ohiko autopilaketak ditugu ere Bilbo, Barakaldo, Leioa eta Galdakao inguruan Pei. Eguraldiaren ondik norako guztiak, Iker Ibarruzeak.
Eguraldi kaskarra eta motela nagusituko zaigu ostegun honetan. Goizan goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta hodei hauek tarteka euri txiki pixka bat utziko dute bereziki Kantauriar isurialdean eta gehien bat eguerdi aldera. Ego isurialdera, Araba eta Nafarro aldera litekena da euri pixka bat pasatzea, baina oso gutxi. Orokorran ateri egongo da eta lurralderen hegoaldean ostartetxo batzuk ere zabalduko dira. Arratsaldeko lehen orduetan zaparrada giroa nagusituko da Kantauriar isurialdean, euri txiki moduan botako du, baina nahiko sarri. Ondoren, azken orduetan, pixkanaka euriak gutxitzera egingo du, naiz eta ez duen guztiz atertzerik lortuko. Araba eta Nafarro erdialdera euri pixka bat pasako da, baina azken orduetan atertu egingo du. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko zaigu eta gainera bolada bizi xamarrekin bereziki arratsaldean eta lurraldearen hegoaldean. Temperatura minimoek gora egingo dute, hodei tapakiaren eraginez, 10 eta 17 gradu bitartean arrendituko dira. Maximoek aldiz behera egingo dute, Kantauriar isurialdean 18 eta 20 gradu bitartean arrendituko dira. Eta ego isurialdean 17 eta 23 gradu bitartean, temperatura freskoenak, Araba eta Nafarro erdialdean eta altu xamar dauden lekuetan emango dira, altuenak aldiz Erriberan. Informazioaren aria. Oñatira, udazkena heldu da. Mendi bilbideak Aizkorri Parke Naturalean, Arantzazu, Santutegitik eta Rikrutz Oñatiko Kobat ikurbil. Eta herrigunean, Euskal Herriko lehenengo unibertsitatea eta txokolate isia, txokolateaz gozatzeko tokia. Gipuzkoa barnealdean, bertako ostatuetan edota autokarabanagunean lo hartuta, natura, artea, historia eta gastronomia eskura. oñatiturismo.eus. Euskotrenek jakinarazten du. Asteburu honetan planik baduzu, Euskotren duzu. Gaueko zerbitzu bereziak larun batetan, kezkarik gabe gozatzeko. Informa zaitez ordutegiei buruz Euskotrenen webgunean edo gure aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9 eta 10 dagoeneko hasia gara jasotzen askoz ere erreakzio gehiago sueten horri. Esanguratsua baita ere, jihad islamikoak nabarmendu duena, esan du ere, Gazako akordio hau ere, borrokaren ondorio bat badela, teletipoetan ere irakurri dezakegu, dagoeneko tropa israeldarrak ere, erretirada prestatzen ari direla, zazki, akordioetan aurre ikusia dago, lerro horia izeneko, lerro imaginario bat ezarriko dela eta bertaraino atzera egingo dutela tropa israeldarrek. Nazioarteko agintari ezberdinen erreakzio gehiago ere badaude, besteak beste, Ursula von der Leyen, Europako Batzordeko presidentak ere eman ditu bere lehen erreakzioak isa sare sozialean, pozez jaso du berak akordioa, eta nabarmendu du Ameriketako Estatu Batuak, Katar, Egipto eta Turkiaren esfortzu diplomatikoak Guterresek egin moduan denei eskatu die akordioa bete egin behar dela eta baituak etxeratzea modu seguruan. Europar Batasunak laguntza humanitario azkar helaraztea babesten jarraituko duela dio eta prest izango direla ere berreraikitze edota berreskurapenean laguntzeko. Eta Keir Starmerrek ere reakzioa ere plazaratu du. Indiara bidean zen lehen ministro britainiarrak akordio ospatu du, ohar bitartez lehen aplikatu dadin galdegin du, laguntza humanitarioaren murrizpenekin amaitza ere eskatu du, arintzedo lasaitze handi baten unea dela dio, baituek haien senidek Gazako hiritarrekin hartuko duten lasaitasunaren alegia, eta lasaitasun horren ahotsa ere badaukagu gurean. أن نخلع هذه الخوذة ميادة التي أرهقتني طوال هذه الفترة وأيضا hauek badira Palestinan Gazan hain zuzen Al Jazeerako kazetari baten hitzak dira, esaten du orain kendu dezakela orain artean soinean izan duen
kaskoa, denbora luze honetan zehar, soinean izan duen kaskoa, baita ere ikusten da iruditan, nola kentzen duen balen aurkako txaleko hori, eta esaten du, kenduta, horiek berak iragarri dezakela su etena, bueno, ez dakit, keinu bat besterik ez da, baino kazetari honek bizi duena ere, bereziki milaka zibilek bizi izan dutena, ez dakit, aipatzen dugu askotan, orain bizi dugun guzti honek ere arrastoa utziko duela guregan, gizartean egonda, eraldaketa bat, gogoan dugu nola hasieran, hautetxiak eta nola ibili izan ziren kibutzetatik paseoan, eta pixkatean izan zen Urriak 7ko erasoa horretarazten, gero baita ere errekonozimenduak etorri dira, egon dira, horre dekantazioa deitzen den halako jazuera, gizartean ikusi da ere bereziki azken hilabete hauetan nolako mobilizazioak egon diren, aipatu nahi dugu ere gizartean mundu mailan jazuera honek utziko duen arrastoa. Alaia, zurekin hasiko era. Bai, ikusi da, bereziki aipatu duzu, azken hilabeteetan honek sortutako erreakzioa, izan ere, 2 urte izan dira, sarraskiko 2 urte izan dira, eta azken hilabeteetan munduko munduko toki askotan ikusi da gizartearen erreakzioa, gizarteak ez duela onartuko horrelako zerbait gertatzea, eta inork ez egitea, ez? Eta, aldaketak ekarri ditu, esate baterako, Palestinaren estatua errekonozitzea hainbat tokitan, eta ikusiko dugu aurrerantzean, bake prozesu honen ondoren, nolako jarrera erakusten duten estatu horiek, edo nazioartean orokorrean zer nolako jarrera nagusitzen den Palestinarekiko, baina aldaketak ekarri ditu, ikusi da nazioartean are gehiago dagoeneko ikusten ezen, behintzat ez main mediatikoa ezen Israelen jarrera hori benetan ikusi da, sareetan ikusi da, edabideetan ikusi da, eta ezin izan dugu hori oztopatu, eta azkenean, benetan mundu guztiak ikusi du gertatzen ari zena, eta ezin izan dugu hori ezeztatu, ez? Eta gertatu izan da, eta guztiok ikusi dugu, beraz, munduan ikusi da, gu izan gara horren espektadore, eta benetan orain, aldaketak ekarriko ditu, baina ikusiko dugu zer nolako mailako aldaketak, eta zer nolako jarrera nagusitzen den baita ere Israelekiko eta okupazioarekiko, eta horrek baita ere gero benetan zer nolako ondorioak ekartzen ditu ere, eta bakearen norantzan zer nolako aurrera pausoak ekarri ditzakeen. Goizeko 9 eta 4 gaindituta bestelako kontuak ere aipagai dauzkagu, ostegun goiz honetan heldu zaigu elkarrizketaren tenorea, eta gurekin da Jose Ignacio Asensio, Gipuzkoako Foru Aldundiko jasangarritasun diputatua eta Gipuzkoako PSeko idazkari nagusia. Egunon? Egunon. Albiste dugu gaurko honetan gara egunkarian, PS eta EAJaren arteko harremana, exekutibora ere heldu dela, talka heldu dela exekutibora, eta jakin nahi dugu, PS barnean zegiro dagoen, eta zuk jakin dezakezunagatik ere nola dagoen Euskal Exekutibaren egoera? Guk oso lasai gaude, ez? Gure idazkari nagusiak berak markatzen du gure politika eta gure iritziak, eta hemen gertatu dena da, azken aldi honetan, errespeto falta ez, guregan, eta hori da hemen azpimarratzekoa. Alderdi sozialistan esan dudan bezala oso lasai gaude, gure akordioak beti betetzen ditugu, eta hortik kanpo dauden gaietan noski iritzi propioa daukagu, eta errespeto askatzen dugu. Eta hori da, Andueza jaunak egin duena, ez?
eta hainbat eta hainbat jeltzale atera dira gauzak esatera, eta nik uste dut hitz potoloak bota dituztela, eta ez dela zilegia, ez? Respeto falta nabarmena izan da, eta guk hori ez dugu onartuko. Horrek eragina edo isla izan du Gipuzkoako Foru Aldundian? Bueno, zuzenean ez, gure giroa gobernu barruan lasaia da, eta kudeaketa aldetik ez dakago inolako arazorik, ikusi dugu baita ere politika orokorraren plenoan zerretatu zen, eta hor ere nolabait, EAJak eta EH Bilduk egin duten akordioa, isladatu dute baita ere, Eusko Legebiltzarrean egindako gauza bera, ez? Hortan ez gaude ados, eta hori ere nabarmendu egin dugu, ez? Alde hortatik, kudeaketa aldetik eta gure gobernu akordioari dagokionez, eta hortan nik uste dut txukon gabiltzala, baina hortik aurrea, EAJak ez dakit urduritasun nabarmena ikusten dugu, azken aldi honetan ere zenbait erabaki hartu dituzte, ez? Adibidez, Donostiako alkateak bere kargu uztea, nik uste dut hemen hauteskundera begira, ez? Hartzen ari diren erabakiak urduritasun hori ez dakit nabarmentzen dutela. Aipatu duzu, politika orokorreko eztabaida hori, horretan murgilduko gera ere goiz honetan, abiadura handiko trena ere izan zen aipagai besteak beste, zakit, nondik igaroko da? Bueno, gure iritzia badakizu zein den, guk ez dugu aldatu, hemen ezki itxaso da gure apustua, Gipuzkoar bezala eta Aldundi bezala, Alderdi Sozialistak hori sinatu zuen, gobernu akordioan, eta hemen esan beharrekoa da, badakizu, ministeriotik esan dutela, oraindik zenbait txosten teknikoak egin behar dituztela, zailtasunak dituzte, badirudi udal batzuk, eta baita ere, zenbait partikular eta ez dutela usten, ez? Bere katak egiteko garaian, zailtasunak dituzte, baina hori, ikusi beharko dugu, nola di joan, eta txosten teknikoak ezagutu ondoren, esango dugu zerbait, baina bitartean oski gure apustua sendoa da, eta beti ezki itxasotik pasatzea eskatu dugu, eta hala jarraitzen dugu noski. Jose Antonio Santano, Espainiar Estatuko garraio idazkaria, Gipuzkoako PSeko militantea da, pentsatzen dut barne antolaketan mailan, bertako militante gisa dagora, eta zu Gipuzkoako PSeko idazkari nagusi bezala esaten diozu, bisitasun gehiago txosten horiekin, alako eskararik edo egin diozu? Baina esango dizut, orain dela, aste bete baino gutxigo hitz egin nuen berarekin, eta bera hori esaten zidan, zailtasun izugarria dituztela, eta zenbait alkatekin hitz egin dutela, eta ministeritza hor dago zuzenean, ikusten nola egin daitezkeen kata horiek, eta txosten teknikori gabe, ezin dugu erabaki bat hartu, eta hori, ez dugu esaten publikoki, baino alkate batzukin hitz egin genuen, eta nik alkate batzukin ere hitz egin dut hori, nolabait bideratzeko, ez? Hain zuzen, giro politiko honek ere, zerikusia dauka, Gasteizko Legebiltzarrean, Euskara babesteko proposatu zen araudiarekin, Gipuzkoako Foru Aldundiaren menpeko hainbat erakundetan ere, eragina izan dute erabaki judizialek. Zentzu honetan, PSek zer proposatzen du? Gu proposatzen duguna da, mantentzea gure akordioak. Historikoki lortu ditugun akordioak, hor dago lan publikoaren legea, hor dago profilaren dekretua, orain dela urte bete sinatu genuen profilen dekretua. Urte bete ondoren, orain ez dakiz zergatik aldatu behar diren. Zer esaten dute epai gehienak? Epai gehienak esaten dute hemen lan baldintzak ez direla respetatu. Eta hori da jokoan dagoena. Ez dago Euskararen arazorik, guk juten bazea aldun dira edo zein udaletara Euskaraz lan egiteko eta Euskaraz harremanak edukitzeko ez dituzu inolako arazorik. Bestela esan nun izan dugun horrelako arazorik. Inune. Main zerretatu da lan baldintzak nolabait baldatzen ari direla. Eta nolabait ere, Euskara eskakizunak edo hizkuntza eskakizunak gero eta handiagoak direla. Eta argita garbi izango dut, administrazio lan egiteko ez da PL4 behar beti. Eta orduan, guk daukagun gizartea anitza da, denetatik daukagu, noski Euskara bermatu egin behar da, bai lan egiteko garaian, eta baita ere harremanak eukitzeko garaian, baina, gure gizartea ezin du galdatu. Eta hori ere respetatu egin behar da. Deno daukagu administrazio lan egiteko eskubidea. Bere mailan.
Eskakizunak, eskatu. Orain badaukagu legea eta profilen dekretua ere hor dago. Orain dela urte bete, onartuta. Zergatik aldaitu da hainbeste urte betean hori. Horragian, askotan, agertzen dira noizbehinka edabidetan eta kasu batzuk, non langile batzuk behin-behineko egoeran egon diren, beraien lanarekiko ez dute, bueno, aurre ikusia zuten maila, bere hizkuntza eskakizun maila eskuratzea, baina ez dute lortu eta horrez baian gelditzen dire, hainbat urtetan administrazioan lanean gelditu ostean, eta ez dakit, zer gertatzen da langile hauekin? Bueno, kasuak desberdinak izango dira, eta denetatik egongo da, ez? Baina egia da, esan dudan bezala, ez? Langileak eskatu dute, dira epaitegietara, eta arrazoia eman diete. Orduan kasu horietan, errespetatu egin behar da. Karo, hori ikusirik batzuk lege aldatu nahi dute. Eta eskakizunak areagotu. Eta nik uste dut hori ez dela zilegia. Gure gizartea errespetatu egin behar da, anistasuna, eta esan dudan bezala, lan balditza dute jokuan, ez euskararen erabilera. Askotan, nahastu egiten da, eta alderdi abertzaleak hemen, nik uste dut, nolabait bere klientelari egiten nahi direla jokoa, ez? Baitare, aski deigarria egin zitzaidan, Alderdi Popularrak politika orokorreko eztabaidara eraman zuen proposamenetako bat, horre batzar nagusietan gehiengoz erabakitzen dena bete behar dela, eskatu du, foru aldundiak esan du, erabaki hauek ez direla lotesleak, ez dakit, jakin edut, erabaki hauek lotesleak dira? Erabaki, bueno, gure foru arauek esaten dutena, noski baietz, eta hortik aurrera, ez dakiz zertaz ari garen zehatz mehatz, ez? Baina egia da, errespetatu egin behar direla batzar nagusitako erabakiak. Baina beti, eskumenen barruan, eta gure foru arauak esaten duten arabera. Hori beti horrela izan behar du. Bestela foru arauak aldatu beharko genituzke, eta jokoa ezin aldatu, ez? Gehiengoa, noski behar dugu, zenbait, erabakiak hartzeko, baina jokoa erabat, ez dakit nola esan, araututa dago, ez? Alde hortatik, argita garbi. Errespetatu egin behar dira batzar nagusitako erabakiak, baina beti legearen baitan eta beti gure eskumenen baitan. Alderdi Popularraren mozioak diona da, batzar nagusietara eramaten diren iniziatibak eta onartu egiten direnak, eta zioetan aipatzen du, proposamenetan edota lotesleak ez diren proposamenei dagokienez. Gauza bera esaten dizut, oso generikoa da, eta baina guk erabat araututa daukagu zer egin behar dugun gai bakoitzean. Orokorrean, noski, errespetatu egin behar dira eta bete egin behar dira, orokorrean. Baina beti gure eskumenen barruan eta foru arauk esatuen duen arabera. Nik uste argi eta garbi, ez? Baina hori leku guztitan gertatzen da. Izan dira, baita ere autogobernua edota Euskal Nazioari buruzko mozio ezberdinak. Pesek nola ikusten du nazio, hoietan aipatzen den nazio aitorpena? Esaten zu, Euskal Herri mailan eta... Euskadi nazio bat da, horixe aipatzen. Noski, aldertatik, guk ez dago binolako arazorik horrekin, ez? Beste gauza bada, eskubide, erabakitzeko eskubidearen horren baitan, independentziaren bidea, ibiltzea, eta ez dakit noraino iritsiko gaitezen, ez? Guk argita garbi esaten dugu, guk konstituzioa eta estatutua bete behar dugu, guk ez gaude estatus berri baten alde, eta guk independentziaren aurka gaude, argita garbi. Beste batzuk jokoan dabiltza, eskatu, baino ez erabili, eta ez dakit, baino argita garbi hitz egin behar da. Gero tortzen dira hauteskundeak eta hori ezkutatu egiten dute batzuk. Orduan, niko esango nuke argita garbi hitz egin behar dela. Nahi badute independentziaren bide bat ireki, esan dezatela, eta esateko nola egin behar den bide hori. Guk horren kontra azalduko gara. Guk badaukagu, akordio batzuk, estatutua akordio bada, zabala, plurala, anitza, eta nik uste horren baitan konbibentzia zabaldu egin behar degula, ez? Beste guztia da, ez dakit, beste bide bat irekitzea. Ikusi dugu, adibidez Katalunia zer gertatu zen, bere garaian, eta dolako egora daukagun orain. Hori da guk egin behar duguna. Elkar bizitza, sakondu, denon artean, anistasua errespetatu, eta denon arteko, bidea egin, ez? Eta benetan esango izut, nik uste dut, ikusten bai duzu, inkestak, independentzia, ez dago gure lehentasunen artean, ez dakiz, nun egongo dan, 20.
arazoa edo ez dakit 30, baino beste arazoa ditugu, ez? Etxe bizitza, lana, ekonomia, etorkizuna, zartzaroa, abar eta abar eta abar. Emantzipazioa, gure gazteak emantzipatu nahi dute, ez dute nahi independentzia. Orduan, alde hortatik, hortan gaude sozialistak. Eta hortan egingo dugu lan. Beste guztik, hitz egin dezatela nahi dutena, baino guk hortan gaude. Eta hortan jardugu lanean noski. Aipatu dituzu arazo horiek, baina gero hauteskundetan EAJ eta EH Bildu aurretik jarri ziren, ez dakit? Bai, baina ez esaten dute bere programetan independentziaren bidea irikako dutela? Ez dute esaten. Esan dezatela. Argita garbi. Zilegia da, baina egin dezatela. Jakine dugu, baita ere alderdi sozialistaren barnean, eztabaida hau nola bizi duten Euskadiko ezkerra jatorri duten militanteek? Bueno, guk orain partidu bat gara, ez? Eta, bueno, Euskal Alderdi Sozialista, Euskadiko ezkerra gara, eta guk ez dako inolako eztabaidarik alor horretan, ez? Guk gure kongresuak ikusi dituzu nola izan ditu, beste batzuk, beste iskanbilak izan dituzte, ez? Eta bere postu aldaketak eta, bueno, nahiko kaskarri bili dira. Baina guk ez dako horrelako arazorik, eta noski, Euskadiko ezkerraren torri ziren militanteak, hortxe daude eta gainera postu garrantzitsunetan, noski. Ez da baino lako arazorik, alderdi sozialistan. Gero baita ere eztabaidan, zaintza zerbitzuen unibertsaltasuna eta doakotasuna aipatu zen. Nola ikusten duzu aukera hau? Bueno, zaintza politiketan aurrera pasoak eman behar ditugu eta azkartu egin behar ditugu, ez? Alde hortatik ikusten dugu, ez? Nolako beharra ditugu gure gizartean, zorionez asko bizitzen gara, zorionez ere, dakagun gizartea osasuntsua da, baino beharrak ere baditugu. Eta alde hortatik egoitza gehiago behar ditugu, eta hori azkartu egin behar da, ez? Ikusten dugu nola, oraindikan lista de espera edo daukagun, eta hori nola bain murriztu egin behar dugu. Hortan, legaldi hontako, azkeneko partean hori azkartu nahi dugu, eta hortarako politika bereziak ere bultzatu. Beti, noski, kontrol publikoarekin, beti ere, hirugarren sektorearekin lan egiten, eta alde hortatik, hortan ere, politika orokorreko plenoan argi ikusi izan denok nolabait aldostasun bat daukagula alor horretan eta hori bultzatu eta azkartu egin behar da noski. Bizkortu esango nukenik. Eta honen inguruko, aipatu dituzu eragile ezberdinak, eragile horiek askotan, enpresa pribatu dira, irabazi asmoa ere badute, nola ikusten duzu hau? Bueno, hemen irabazi asmoa murriztuta dago, badakizu edo nolbait kontrolatuta dago, ez? 3% da gehienez, gizarte politiketan, hori da onartzen duguna, baino hemen bereziki hirugarren sektorearekin lan egin behar da, eta irabazi asmori gabeko enpresekin, ez? Eta guk horrekin egiten du apostua publikoa, erabat, kontrola behintzat, eta sektore horrekin, ez? Hirugarren sektorea, eta asmori gabeko enpresekin, bereziki bai. Azken aldian... Hore da gure eredua, barkatu, Gipuzkoako eredua hori izan da beti, nik uste oso ondo funtzionatzen du orokorrean, baino egia da, gero eta behar gehiago ditugula, eta nola ere arautu egin behar da, eta hori ere baliabide gehiago jarri, ez? Baina baliabide publikoarekin segurazki izan nahiko izango, gogoratu nahi dut, gure aurrekontuaren erdia baino gehiago gizarte politiketara bideratuta dagoela. Eta horrela jarraituko du. Alderdi sozialista dagoen bitartean, behintzat, gure konpromisa izan zen, nik horrela esan nuen hauteskunde garaian, eta hori betetzen ari gara. Hori zer esan nahi du, ez badein bada nahikoa, azkartu eta bizkortu egin beharko dugu, baina beti kontrol publikoa izan beharko dugu. Baita ere bestelako kontuetan, euskal politika gintzan, azken aldian pixkat aurre ikusi den giro edo eta etorkizunera begiratzen denean, pixkat ohartarazpenak egiten dira esanez, adibili, etorkizun beltza etor daitekela, bereziki Espainiar estatutik, Alderdi Popularrak eta Voxek bat egiten badin badute, zuk bat egiten duzu irakurketa honekin? Bueno, ikusten dugu astero, ez? Juten bazea kongresura, kongresuko pleno eta atzo bertan, ez? Ikusi gendu nolako giroa dagoen, nik uste eta arriskua dela. Eta hori argita garbi izan behar da. Eta hori ezkertatzearen berme alderdi sozialista da. Nik uste dut horretan ere argita garbi egin behar dugula. Eta nik uste dut arrisku bat dela. Ikusten da. Ikusten dezu gaia nola alderdi popularra gero eta Vox politikak, ez dakit, antzekoak egiten ditu edo behintzat oso parekuak, baino zein azten da elektoralki. Azten dana Vox da, ez? Eta, ikusten da, zer eragina duen, ez? Eta alde hortatik, eta ikusten dugu Ayusoren hitzak, eta bar.
Orduan, nik uste dut arrisku nabarmena dela, eta alde hortatik, nik uste dut, guk demokraziaren funtsak nolabait bermatu eta finkatu egin behar dituela gero eta gehiago. Baina, hori argitarra esaten dut, arriskoa dago. Zakit, pixkat, aurreikuspen hori ikusita, zakit, gaur egunerokotasunean prebentzio lana edo egin beharko litzateken, adibidez orain, batzar nagusietan, horre erdibideko mozio batzuetan, horre egon dira, gobernua sustengatzen duten alderdien eta PPren arteko erdibideko mozio batzuk, zakit, gaur egungo politika giro gogor eta mardul horrekin ez dute hainbesteko zerikusirik mozioiek, badira, gizarteari dagozkion eta herritarrari eragiten dion gauzak, baina bazpare alako ere muotan ere prebentzioa lerro bat sartu beharko litzateke akaso? Ez dakit ondo ulertzen duten galdera, prebentzioa baldin bada PPrekin ez akordatzea, nik ez nago horretan. Askotan esaten diatik, nik ez dakit betoa jarri dietela, fiskalitatean, baina ez da betoa. Da, fiskalitatean alorrean adibidez, beste politika duzkagula eta beste lehentasunak eta hori defendatu dugu eta aurrera atera dugu, adibidez, gai horretan. Nik uste dute zorionez, bintzat Gipuzkoan, eta nik esan Euskal Herri osoan edo bintzat erkidegoan giro desberdina dagoela. Eta alde hortatik, sakondu egin behar dugu, desberdinen arteko, elkarbizitza, elkarlana, eta akordioak, posible baldin badira. Beste gauza da, politika batzuetan, ez egotea ados, noski. Esan dizut bat, eta nik azpimarratuko dut fiskalitatean. Beti esaten da, esko beto jarri didazu. Mikel Ezama esaten zidan lekuan. Beto hori ez dizu jarri dut betoa zuen politikai hemen fiskalitatean, adibidez. Hori da, gauza desberdina. Baina nik uste dut denon artean adostu daitezkela. Gehienetan, gainera, askotan gertatzen da, esaten diate horrelako gauzak, baina hemen oposizioa batzar nagusitan askotan bozkatzen dute batera. Eta oposizioa dira EH Bildu, Alderdi Popularra eta Elkarrekin Gipuzkoa, Podemos. Eta askotan bozkatzen dute batera. Orduan, eta nik horren kontra ez nago. Nik uste dut denon artean egin behar dugun herri bat garela, esaten badegu, eta nik hortan defendatzen dut, hau herri anitza dela eta denok egon behar gara eroso, eta alde hortatik akordioiek, edo zen akordio, zilege izango da. Baina, naturaltasunez bizi dezagun, eta hemendakoan giroa ez du zer ikusirik beste giro batzukin. Hor, aipatu duzun botere banak eta horretarako, ezezkoen batasun hoietarako ere, adibidez horren... Ezezkoa, ez bakarrik ezezkoa, Edo, dekoa, edo... Bai, ezezkoan jartzen gera ados, ez da egia. Ezezkotan oski, baina baiezkotan baita. Orduan, hitz egin dezagun argita garbi. Akaso horrelako kontuen bereziki Gipuzkoan, aski garrantzitsuak izaten dira aurrekontuak, aurrekontuen negoziaketak. Atzokoan Arnaldo Otegik gurean, gonbidapena luzatu zuen Euskal Administrazio, EAeko administrazio guztietako aurrekontuak batera negoziatzeko. Eta aurten berriro ere aprobetxatuko dut hemen nagola gonbidapen bat egiteko, bai Alderdi Sozialistari eta bai Euskal Alderdi Jeltzaleari. Gure ustez, gonbidapena da logika horretan esertzea, eztabaidatzera 4 aurrekontu hauen inguruan. Nola jaso duzu gonbidapena? Hemen gogoratu behar zaio zerbait Arnaldo Otegiri, ez? Zertatu zan iaz gertatu zan, Bizkaian ados egon zirela, EH Bildu eta gobernua, Araban gauza bera, Eusko Legebiltzarrean ez, eta Gipuzkoan ez. Gauza da zer esaten duten eta gero ze estrategia duten. Arnaldo Otegi esaten duna ez dator bat bere estrategiarekin. Eta ikusi dezagun ia zerretatu zen. Memoria pixkat ere eduki behar dugu. Eta zuek azetariok, eta hemen tertulian zaudetenok ere hori badakizue. Zertzan diferentea Gipuzkoan edo Bizkaian adibidez. Gipuzkoan 56 milioi jarri du jokoan. Araban, Bizkaian 30 milioi. Haien aurrekontu asko zera handigoa da eta hemen txikigoa. Gu diru gehiago eta adostasuna ia erabatekoa zen. Eta azkeneko momentuan EH Bildu altxain zan. Maitik, 7 bilera ondoren. Estrategia bat dagoelako. Osea, esaten duna ez dator bat bere ekintzekin. Eta hori gogoratu behar zaio Arnaldo Otegiri.
Orduan, akaso... Adibide bada, eta, bueno, nik han negoelako goratzen dut, baina, bueno, horrelako oso ondo gelditzen da, ez? Eta titularrak lortzen dira, baina, hombre, seriotasun pixkat. Orduan, akaso esango zenuke aurten zailagoa dagoela akordioa ikusita pasan urtean gertatu zena? Ez, iaz gertatu zena, nik gelditu nintzen argituta. Eta guk, gobernu bezala, argituta gelditu ginen. Ja, adostasuna geneukan, eta altxatu ziren, bueno, aurreko kontu batzu dauzkagu, eta ezin dugu akordio batera iritsi. Hori izan zen, beraien postura, ez? Eta aldortatik, nik espero dut aurten, beste egoera batean egotera. Baina, bueno, beraiek jakingo dute. Estrategia bat baldin badago horren atzean, bueno, noski akordiorik ez da egongo. Baina, edukiei lotzen badiogu, gure aldetik, ez dago inolago arazorik akordatzeko. Azkenik ere, bestelako kontu bat ere aipatu nahi dugu, klima aldaketaren aurka eta energia trantsizioaren alde egiteko deliberazio prozesuak proposatu ziren osoko bilkuran, eta, bueno, jakin nahi dugu, ea bereziki, ekimen honen baitan ea herritarrak nola ikusten duen 2030 urterako helburuak betetzeke dagoela, hori hemen bertan dago, 5 urte ez da ezer. Hala da, ez? Baina gai honetan adibidez, Gipuzkoan ikuste dut aitzindari garela, ez? Eta gainera hemen daukagun elkarlana bai aldunditik eta bai udalekin, eta kolore guztietako aldundikin, udalekin barkatu, lan berezia da. Atzo Ibarren egon nintzen adibidez, tokiko energia komunitateak bultzatzeko. Ja da, Gipuzkoan, 60 udalerritan daukagu bultzatuta tokiko energia komunitateak. 60 herritan, 88 udalerri dauzka Gipuzkoak. Eta gure asma beti izan dugu, herri guztitara iristeko asma daukagula. Gaur bertan ere, Tolosan, egongo naiz alkatearekin, hori bultzatzeko egin ditugu saioak. Tolosan 5 egin ziren, atzoa ziginan Ibarran, eta hainbat lekutan. Irunen adibidez gaude bukaeran, eta seguraski Laster egingo dugu ere sortuko dugu tokiko energia komunitate bat. Horrek zer esan nahi du? Elkarlanean gabiltza udalekin eta herritarrekin, beti esaten dugu herritarrak erdigunean egon behar dutela, baino bermea zenek eman behar du, bermeak erakundeak eman behar dute. Eta hemen ezinbestekoa da aldundiak eta udalek lan egitea denon artean, ez? Gaina diru laguntzak oso handiak dira. Eguneko 75ean ematen ditugu diru laguntzak, bai inbertsioarako, bai konstituzioa egiteko beraien elkartentzako, eta bar. Orduan, diru laguntzak oso potenteak dira, eta txiki baldin badira, eguneko egun izaten da. Adibidez, 5.000 biztanle gutxiago duten herrientzako, hori eguneko egun izaten da, inbertsioa erabat, beteta daukate, ez? Eta diru laguntzak erabat betetzen dute hori. Orduan, hori da egiteko daukagun gaia, eta bidea ere neko zabala daukagu, eta ekin dugu ibilbide bat. Zer esaia honekin? Erabat ados gaudela, denon artean egin behar dugula, baina erakundeak daukagun ardura hori da, ez? Bermatu oso transparente edo gardena izan behar du prozesu guztia, eta berme guztiekin. Eta gaina demokratikoa izan behar du, erabat. Eta nik uste dut hori ondo ulertu dutela biztanleek, bizilagunek, eta alde horretatik nik uste dut ikusi dezagun, azkeneko 2 urtetan, eta izan da izugarria. Ez da beste lekutan gertatzen. Lege berdina dauzkagu, erakunde berdina dauzkagu, baina ez da horrelako bilakaera, ez da gertatu ez Bizkaian, ez Araban, ez beste lekutan. Orduan, zer esan, badaukagula, zer erakutsi, eta hortan aitzindari izan garela, argi eta garbi. Ejemplo izan da, baina, odago klima babeslekuak, ez dakit, hainbat eta hainbat gai, bultzatu ditugu, eta beti, elkarlanean egin diren gaiak izan dira. Guzti hauekin galditzen gara, Jose Ignacio Asensio, Gipuzkoako PSko idazkari nagusia, eta Gipuzkoako iraunkortasun diputatua, mila eskargo izanetan gurean izategatik. Mila eskazuei. Larunbat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian.
kondenatuz plazara makurtzen naiz. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi, eta 2 orduz euskal klasikorik onenak. Hauxe da egun motela, hauxe da egun motela. Naiz irratian, euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 10:04 gutxi dira, hitz egin dugu gaur egun Alderdi Sozialistak eta EAJak daukaten giro horretaz, orain artean Urkullu gobernuburu zela, ez genuen inoiz halako talkarik ikusi, baina atzokoan Bingen Zupiriaren adierazpenak entzun genituen, Mikel Torres sailburuak erantzun zion sare sozialetatik, honi buruz ere galdetu diogu Jose Ignacio Asensiori eta errespetu faltaz hitz egin dugu. Nolako amaiera izan dezake honek, ulertzera behartuak daude, gobernuak mantendu nahi badin badituzte, ezinbestean, Martxelo? Bai, hori da, ez, azkenean PNV eta PSren arteko koalizioak edo gobernu akordioak, urteak dituzte, ez? Baina egia esan, bitxia iruditu zitzaidan entzutea, hori, ez, Eneko Goia elkarrizketa batean, Eneko Anduezari agopero deitzea, ez dakit, horrelako adierazpenek ez dute laguntzen bazkiden arteko egonkortasunera, ez? Eta zentzu horretan bitxia da, eta esan bezala, ni uste elkarren beharra dutela, ez? PNVek eta PSek, ez? PNVek ezinengo zituen hainbat erakunde gobernatu PSeri gabe, eta PSrentzat ere erakunde horien gobernuetan egotea, izugarrizko pisu instituzionala ematen dio, ez? Beraz, bata bestearen beharra dauka, eta ez dira oso ulergarriak elkarri mokoka aritzea komunikabideetan. Araia? Bai, hori nire ustez gakoa hori da, ez? Bata bestearen beharra daukatela, izan ere, kasu askotan, gobernua osatzeko EAJak PSren beharra izan duelako eta alderantziz. Baina, klaro, azken urteotan eta bereziki azken hilabeteotan ikusi dugunarekin, jakina da alderdi hauen arteko harremana horrelakoa dela, ez dutela eskutatzen beraien arteko desberdintasun horiek sortzen dituzten talka hauek, eta bata bestearen kontra jotzen dute etengabean, baina, gero aldi berean, hainbat gobernutan elkarrekin daude, lakoako gobernuan esaterako, eta kontraste horrek uste dute beraiei, batari zein besteari, ez diotela mesederik egiten, ez? Ikustea alderdien arteko talka horiek eta harreman, zuzenan txar hori, eta gero, gobernu bat aurrera eramateko kapazak direla eta beraien arteko adostasuna aurkituko dutela, sinistu behar hori, ez? Ez dakit zergaitik ez duten hori beraien artean beste modu batean kudeatzen edo, baina bai, kuriosoa da kontraste hori, ez? Alderdien arteko desadostasun horiek, noski ezin dutelako guztian ados egon,
baina gero gobernuen artean behar hori, elkarren arteko behar hori aldi berean. 13 minutu gelditzen zaizkigu goizeko 10 izan daitezen, eta goiz honetan ere guztiz bestelakoa den kontu bat nabarmendu beharra dugu. Jaurlaritzak bertan bera utzi du angula arrantzatzeko 2025-2026ko kanpaina espezieren egoera kritikoa dela, eta hainbat txostenen arabera, orain arte aplikatutako neurriek ez dute balio izan espeziaren egoera kritikoa lehengoratzeko, eta horren aurrean arrantza sailak espezia berreskuratzeko neurriak indartzea erabaki du, egoera atzerazina izan baino lehen. Lakuatik jakinarazi dutenez, bi txostenetan eta hainbat erakunderen ebazpenetan oinarrituta hartu dute erabakia. Batetik, Espainiako estatuak udaberrian Europako batzordeari aurkeztu zion angularen kudeaketa planaren ebaluazio osteko azken txostenaren ondorioak daude. Bertan nabarmendu dutenez, angularen IES eta errekrutatze helburuak urrun daude oraindik Europako Kontseiluaren 2007ko araudian ezarritako xedetik, eta ibaietatik angula kopurua 1960 eta 70ko hamarkadetan bizi ziren 107 baino ez da. Egoerari aurre egiteko hainbat neurri aplikatu dira orain arte, hala nola arrautza jarduera mugatzea edo habitataren kalitatea eta ibai konektibitatea hobetzea, baina neurri horiek ez dute lortu espeziaren egoera larriari buelta ematea, eta beraz izakinak muga biologiko seguruetatik kanpo jarraitzen du. 2024-2025 kanpainan espezionetako 198 kilo harrapatu ziren guztira, horretarako baimena duten arrantzalen arabera. Gehiago jakin nahian, gurekin daukagu, baita ere Euskadiko Angulero elkarteko presidentea, Unai Eizagirre, egunon. Bai, kaixo, egunon. Bueno, ez jakinak gara anguletan, horixe bera onartu beharra dizutazteko, eta aipatu berri dugu, 198,44 kilo harrapatu ziren iazko kanpainan, hori asko, gutxi edo zenbat da? Hori egoerak baldintzatzago, ez? Azkenean guk lehen gortian oso egun gutxi arrantzatzea eukid izan genuen, bai giruagatikan eta bai menengatikan. Orduan, hori kontutan eukita, gu temporada on bat bezala zatu genuen, irakurketa bat ingenuen, eta gustora geunden, ez? Azkenean ikusita egoerak eta baldintzak, arrantza onak izan zian. Hain zuzen, Leister, Orion izango duzue batzarra, eta bertan, besteak beste, aipatuko duzuena ere bada, Legebiltzarraren, Eusko Jaurlaritzaren, edo sailburu ordearen dekretuak, ez direla beteko, zer gelditu da bete gabe? Horre batez, gehien bertan itzein dana, garrantzitsuna zen guk hau aurreatea genunean, gu itzein genuen eta ulertzen genula egoera kritiko hori, baina ez genuna ulertzen da Kantabriko guztien gu gelditzea arrantzain gabe eta besteanak jarduerakin jarraitzea. Orduan, bertan idatzi izan zen, jarduera hori danien gelditza aldi mazan, gu noski aurrenekoak izan ginela onartzen hori egitea. Orduan, nun etorria gure sorpresa? Gure sorpresa etorria txosten hauek aspalditik handaue. Eta ekainen, Eusko Jaurlaritzak irikizun, lizentzita apuntatzeko baimen, denbora hori irikizun. Beraz, onartz guke, entzatzen aurreateako zala, irikizan da ja apertura hori eman zan. Orduan, sorpresa zer da? Sorpresa izan da, lehengo higian 25an, parlamentuko batzukin itzen genuen, PNVko parlamentari batzukin, eskatuz dekretua betetzeko. 26an Leandro Azkuen idazkariak deitu zigun esanez bilera batea gendela, eta urriak 3an, goizeko 8an, hauxe bota ziguen. Ez abisuik, ez esan gabe. Jokabidea iruditzen zaigu. Jokabide txarra eta itxuzila. Baina, hori da. Horra ipatu duzu, soilik neurri hori geurean, Euskal Herrian aplikatzen dela, baina ez dakit, Espainiar estatuko bestelako txoko batzuetan, ez dakit, ez jakintasunetik galdetzen dizut hau ere, ez dakit Galizian edota Asturiasen murrizketa horiek badaude, eta bertan angularen egoera hemen bezalakoa da?
Bai. Ez que danok bateatzu gabiltza. Osea, danetan eman dian neurrik eta danetan india gauzak. Beti gu beti pauso bat aurretik jungea gaina. Orduan, ez te ulertzen guan golpea, hau. Osea, lehen gorteko txosten antzekoa dira, eta guan erabaki hau. Lehen gorten zertan ona eta hauten jatxarra da. Osea, hori da ez teuna ulertzen. Eta orain, debeku honek edo kanpaina bertan bera utzi izanak, angula zaleengan nolako eragina izango du? Hombre, kontutan eukita jende batzuk, batez gazte batzuk, inbertsio indartxu bat induela arrantza munduan sartu ahal izateko, eta aurreneko pausua behaiena angula izan dela, kontutan izanik, imaginatuko zuen bezala, geldiztegia panorama txar batekin ez, zorrak ordaindu berria, eta lan puzka handi bat kendu zaiena. Orduan, azteko hori ez, garrantzitsuna, eta beste aldetik, jende asko, aukerik gabe, bere jarduera bat iteko. Eta ekonomikoki, zenbat eurotako utxune aurre ikusten da angulero bakoitzagatik? Hori ez dugu baloratu handikan. Ez dugu baloratu, porque ez gea puntu hortaino iritsi. Azkenean, ekonomikoki galera bat da, baino, ez dakit nola esan, azkenean, galera hori guandik ez geha iritsi baloratzea, porque aurretik beste lan batzuk dazkau iteko, ez deuna iten, ez diru launtaz, ez ezertaz. Osea, gu nahi deuna da, gure lana iten ustia. Hoxe nahi de. Eta ez dakit, bai jakin nahiko nuke, esaterako iazko denboraldian, angulero bakoitzak gutxi gora bera zenbat fakturatu zuen? Zaila da jakitea, porque oso, azkenean errio bakoitza mundu bata, desgraziz Euskal Herrin giruan nahiko aldakorra da bakoitzean, errio bakoitzean, orduan errio batzutan asko harrapatua, bestetan gutxixi harrapatu da, euraldian arabera, orduan ez dakit ezaten, media bat zenbat izango zen. Ez dakit, pixka galdetzen izun bereziki, Gabonetan bolo-bolo ibiltzen geralako angulen prezioa hitz egiten ere? Bai, baina azkenean zuek saltzen zuen prezio hori, arrantzalean ez da, hori da, hor dago, lehen gorten media, ez dakit, arrantzale kilo bakoitza 200 euro bueltan ibiliko zen. Arain egitan, 1.000 no ez dakit zenbaten nengo zen. Beti okerra handi bat izan da, hori saldu nahi izan da. Ez, horregatik garrantzitsua da ere jakitea zenbateko ezberdintasun hori ere badagon. Bestela ez dugu jakingo anguleroak zenbat jasotzen. Bai, ez, hori, azkenian subasta bitartez itea, eta lehen gurten, hori gutxo era, 250 bat euro bueltako presioan ibilizan. Gero, jakin nahi dugu, baita ere orain zer egin behar da, arazoa konpontzeko, zuek zer aurre ikusten duzu edo zuek zer proposatzen duzue? Guan ja kalti egin da dago, ez? Guan hori aurretik egin behar da, da iseri, beti egon geha prestitzeiteko, eta gauzak aurrea, zaiatu geha gauzak aurrea ematen aldeun ondona, eta iteinez, eta gauzak, ez, mai baten jarri, eta, bakoitza bere puntua daka ikustekoa, eta, baina itzein da, behintzat ez deitu bakarrik notizitxar bat eman, eta kitxo, eta ospa, amenigan, ez eseri mailean, eta bakoitzan ikuspuntua mai gainen jarri, eta beste aukera dazkaun ikusi, ez? Kuriosu itezaigu, guk proposamen bat indeun bakoitzean, debeku bat etorri zaigula gaina. Adibidea dakau, guk aspaldi proposatu genuen repoblatzia, hori Europak esaten duen kontua da, hemen probaketak india eta biologok esan du oso ondo juntana, baina ze kasualidade Gipuzkoan debekatu indala hori. Orduan, ez dakit, nola iritsi lehiken akordio batea edo ente batea, nun gure proposamen danak beti txartzatatu dianean. Alaxe tratatu gaitu beti eta, ala zeberko dugu. Eta espeziari dagokionez, nola konpondu daiteke angulak bizi duen egoera gaur egun? Kontutan eukita 15 urte damazkiula plan batekin, biologo gindako plan batekin. Plan horrek 3 milioitik gora kostatu zaigula. Eta berek esatu duen ez gauzak ez diguazti ondo, zerbait aldatu berkoa, ez? 15 urte uste neiko denboa izan dela gauzak
ondo dijoaztin, o gaizki dijoaztin ikusteko. Orduan, guk proposatu deuna da, behin baino gehiotan, Frantzian itea modelu eitia. Beti atzea bota da. Zergatik? Zakiu. Eta Frantziako eredua nolakoa da? Bueno, azkenean kontrol zorrotza daude, bai arrantzaleentzako, bai salmentantzako, kontrolatze ditue asko depredadoriak, depredadorean gainean oso gainean dabiltza, birpoblatu iteitu herriuak, birpoblak eta horiek segimentu oso handia dao, eta resultatu oso onak ematen egia. Aurten bideo batzu daude, dazkau, Frantziko herriuan, angula ikusten dana, itxusi. Eta badakigu, betrako arrantzale batzukin kontaktuan gaude, arrantza oso handikin dituenak. Beraz, egoera oso desberdina da Frantzian, hemen esaten danakin. Azken zalantza bat ere badaukat, pasaden urtean, zenbat arrantzale edo zenbat lizentziadun egon ziren? Lehen urtean, berez banatzezian 150 lizentzi, baina danak etzian iritsi banatzea, eta 125 bueltan ibilizian. Xetasun guzti hauekin gelditzen gera, eskerrik asko Unai Ezagirre. Bai, zuei, megami esker. Angulen errealitatea ezagututa, aipatu dugu, 198 kilo jaso zirela pasaden urtean, 400 euro gutxi gora bera jasotzen dutela anguleroek kilo bakoitzagatik, honek 69.900 euro ematen du, eta zati 125, berdin, bataz beste angulero bakoitzak 623 euro jasoko zituen gutxi gora bera. Datu ere jakinda. Horrela bukatuko dugu gaurko analisi maila. Martxelo Diaz eta Alaia Sierra, mila esker goiz honetan gurean izateagatik. Ondo izan zuei. Eskerrik asko, egun ona pasa. Parte hartu naiz irratian. Bidali zure hautsmezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia. Goizeko 10 dira, Aiaraldea komunikabideak salatu denez, desokupazio enpresa bateko kideek, edabide honetako kazetari bat erasotu zuten atzo, Luiaondon legez kanpoko kaleratze bat egiten ari zirenean. Itxaso Leon, egunon? Egunon Peie, egunon entzuleok, bai, webgunean argitaratutako albistean zehazten denez, desokupazionlegal.com enpresa aipatu udalerrira joan zen, etxe bizitza bat legez kanpo utzarazteko asmo, Aiaraldeko kazetari bat bertaratu zen, eta irudiak grabatzen ari zela desokupazio enpresako kideek mugikorra lurrera bota, eskua zapaldu eta mehatxu egin zioten. Andrés, hay que permitir eso. Kazetariak Laudioko ertzainetxean salatu zuen gertatutakoa eta ertzaintza eta udaltzaingoa bertaratu ziren. Aiaraldea komunikabideak adierazi du ertzaintzarekin harremanetan jarri dela gaiari buruzko informazioa eskatzeko eta poliziak baieztatu du desokupazio enpresa bat Luiaondon egon dela, operazioak irekita jarraitzen duela eta ezin dutela oraingoz informazio gehiago eman. Aipatu dugu ere gaur goizean, Montxo Martinez Antia eraila izan zela dioten froga berriak aurkeztu ditu giza eskubideen behatokiak. Kasua berriz ebaluatu dezala eskatu dio Eusko Jaurlaritzako Justizia eta Giza Eskubideen sailburu Maria Jesus San Joseri Martinez Antia estatuaren biktima gisa aitortu eta familiak erreparazioa eskatu dezan. Dokumentazioa bildu eta kasua aztertzeko fasea burutu ondoren 2025ean hainbat egin bidegin dira, datu edo proba berriak bilatu eta suizidioaren hipotesia ezeztatu
baieztatzen saiatzeko. Hala, 2025ko otsailaren 28an Francisco Etxeberria auzitegiko medikuak lurpetik atera zuen Montxo Martinez Antiaren gorpua ehortzita zegoen Polloeko hilerrian, baina gorpuzkien kontserbazio egoeraren ondorioz ezin izan zen Martinezen heriotzari buruzko kontsiderazio berririk atera. Bestetik zuzeneko senideen eta erakundeko gertuko kideen testigantzak ere jaso dira eta guztiek ukatu dute suizidioaren tesia. Azkenik kriminologian eta armetan aditu independente batek Martinez Antiaren ondoan aurkitutako armen txosten balistikoa egin du. Pistola etzela kargagailua sartu ondoren erabili ondorioztatu du eta metrailetari dagokionean baieztatu du erabilia izan zela, baina ezin du baieztatu heriotza eragin zion zauria arma horrekin egin zenik. Eta nazioartean hainbat aipagai, hasteko Benjamin Netanyahuren gobernuak bilera egingo duela ostegun honetako arratsaldeko 5:00 hain zuzen, goizalde honetan Israelek eta Hamasek Egipton sinatu duten Gazako bake planari oniritzia emateko, eta bestalde esan behar ere Israelgo agintariek askatasunaren ontzidiko ekintzaileak bidali dituztela Negebeko basamortuan dagoen Ketzioteko espetxera Israelgo militarrek Mediterraneo itsasoan nazioarteko uretan harrapatu ostean, hala baieztatu dute Adala erakundeko abokatuek ostegun honetan. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafiko aldetik berririk ez dugu eman behar, dagoeneko amaitu egin dira autopilak eta guztiak, eta ostegun honetako eguraldia Iker Ibarruzeak ekarriko digu. Eguraldi kaskarra eta motela nagusituko zaigu ostegun honetan. Goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta hodei hauek tarteka euri txiki pixka bat utziko dute. Bereziki Kantauriar isurialdean eta gehien bat eguerdi aldera. Ego isurialdera, Araba eta Nafarroa aldera litekena da euri pixka bat pasatzea, baina oso gutxi. Orokorran ateri egongo da eta lurralderen hegoaldean ostartetxo batzuk ere zabalduko dira. Arratsaldeko lehen orduetan zaparrada giroa nagustituko da Kantauriar isurialdean, euri txiki moduan botako du, baina nahiko sarri. Ondoren, azken orduetan, pixkanaka euriak gutxitzera egingo du, naiz eta ez duen guztiz atertzerik lortuko. Araba eta Nafarroa erdialdera euri pixka bat pasako da, baina azken orduetan atertu egingo du. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko zaigu eta gainera bolada bizi xamarrekin bereziki arratsaldean eta lurraldearen hegoaldean. Temperatura minimoek gora egingo dute, hodei tapakiaren eraginez, 10 eta 17 gradu bitartean arrendituko dira. Maximoek aldiz behera egingo dute, Kantauriar isurialdean 18 eta 20 gradu bitartean arrendituko dira. Eta ego isurialdean 17 eta 23 gradu bitartean, temperatura freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu xamar dauden lekuetan emango dira. Altuenak aldiz, herriberan. Guzti hauekin gelditzen gara, eskerrik asko Itxaso. Bai, bihar arte. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore aldu zaigu, baina hori bai, agurtuko ditugu lehenbizi, bigarren kafeako kideak, egunon? Egunon. Beno, jakin dugu norako kontuak aipatuko dituzue gaurkoan. Batetik ikusi jaialdiaren inguruan ariko gara, Amaia Hennebuterekin ariko gara, eta, barekin sarara joango gara, aurtengo edizioaren inguruan, azken ikutu horiek nola doazen jakiteko. Euskal Komikiaren egun ardatz hartuta ere Neko Iturbek Iñaki Otamendi elkarrezketatuko du, eta Euskal Komikien inguruan ariko gara. Eta Nobel sari polemikoetaz hitz egingo dugu baita ere badakizue, Donald Trump ari dela ahaleginak egiten saria lortzeko, gainera ez du izkutantzen saria nahi duela. Errepasatuko dugu ea betetzen ote dituen irizpideak eta historikoki ze beste sari polemiko egon diren. Eta tartetxo denbora ematen badigu Pegi, gaur Pilar Belzunze jaiozela 100 urte beteko dira, eta haren inguruan erakusketa ederra du Txigidalekuk martxan urtarriaren 26 bitartean. Haren inguruan eta haren figuraren inguruan ere ariko gara, esan da bezala, denborak ematen badigu. Noski, ea, ala izan bedi, eskerrik asko Goiuri eta Inigo. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez joateko tenore aldu zaigu, ondo segi, egun polita izan. Naiz irratia.